Gaur zuzenan eskainiko dizue mobilizazio egun hau, hasteko eta behin, platoan gaur lankide eta gurekin izango ditugunak agurtuko ditugu, Miren Legorburu, Arratsaldeon. Eta Carlos Renedo, eskerrik asko zuri ere. Arratsaldeon. Eta zoi ere, gaurko arratsalde honetan, gurekin batera, geurekin batera, mobilizazio honen berri izango duzuelako, eta era batera edo bestera, parte ere izango garelako. Edo nola ere, gaur gure lankideak izango ditugu, Hego Euskal Herriko hiriburuetan, baita Baionan ere, aipatu dizugun bezalaxe, Kanaldudeko lankideak ere bertan ditugulako. Eta lankideek esaten didaten einan behintzat, Baionara juteko aukera izango dugu, bertan baitugu zain Pantxika Maitia Kanaldudeko lankidea. Esan da bezala, gaur zuzenean joko dugu, hiriburu ezberdinetara, eta zentzu horretan, konexioa honezkero, pantailan ikusgai badugu, bertan ikus dezakezue, Baionako mobilizazioa bertan dela, eta Pantxika ere orain bai, hor bestaldean gure zein dela, gogora ekarriko dugu, 3 zutabek abiatu dutela gaurko mobilizazioa Baionan, eta San Andres plazan bat egin dutela, bertan da, Kanaldudeko taldea. Arratsaldeon guzieri hementik Baionatik eta bai, zuk erran bezala, Hamaika Telebista eta Kanaldude elgarrekin gira eta hain zuzen Baionarat urbildu zira berehala, zeren eta Iruonerentan abiatu baitziren hementik ibilaldiak, 3 zutabe egin zituzten, COVID pandemiaren gatik jende metaketa saiesteko. Beraz batzu abiatu ziren loga kiroldegitik, besteak geltokiaren ondotik eta azkenak eskualdunen plazatik. Eta azken zutabea oraintxe berean heldu da Baionarat, San Andres plaza hau betetzen ari da, edo bete da, eta pentsatzen dut bakegileak bai pozik direla gaur hemen ikusiz ze jendea metatzen eta biltzen ari den Baionan San Andres plaza honetan. Entzuten dugu hor gure gibelean, Anaiz Funosaz, berak hartuko du hitza, laster euskaraz, bakegileen izenean, eta horren onduan izanen da ere Jean-Daniel Elixiri, hunek ere hitza hartuko du frantsesez. Bi hizkuntzetan eginen baita hemen Baionatik gaurko ekitaldi hau. Laster beraz entzun behar genituzke, hemen Baionan hitzartzeak ikusten duzuen bezala hor irudietan, joaldunek ekarri zituzten azken zutabeko ibiltzaleak hunarat, Baionako San Andres plaza arte, eta metatzen ari da bai jendea, eta agian baditugu 2 minutu mintzaldi hauek hasi aintzin, eta joiten algintaizke badakizu aintzineko egunetan ere izan direla elgarretaratzeat, eta aintzusen urte bat gehiago lemapean mikroespaloi hau egin ginuen Donibane Garaziko karriketan, Erriko Etxearen aintzinean, 2 minutu atseden, hemen hitzartzeak segitu aintzin. Ez dugu niungo borondaterik ikusten presoen egoerari aterabiderik atxemaiteko, eta bereziki erran dezagun Jon Parot eta Jakes Esnalen kasuan. 70 urte baino gehiago dituzte gaur egun, eta 30 urte pasa daramatzate giltzaturik. Urte bat gehiago, urte hau maleruski, honore markatua da urratz eskatzez, eta bereziki hemen bilduak gira presoen gaiaren inguruan, eta ohartzen gira, naiz eta jendeak milaka bildu diren azken urtetan ere, eta anitz lan eginda bide hortan aintzinatzeko, eta bestaldetik ikusten da urratsak argunt eskasak direla. Gaur egun ikustea badirela 30 urte preso daramaztaten jendeak, ono hor 70 urtetan, borondate eskas baten erakusle dela uste dut. Un an de plus, vu là les circonstances, une chose inenvisageable, c'est que les prisonniers ne soient pas libérés impérativement et dans les plus brefs délais. Maintenant, quelle mobilisation populaire, quelles initiatives pour contrecarrer et envisager, faire émerger des alternatives, voilà, tout l'enjeu est là. Mais là, vu le contexte de ce soir, en tout cas 1 an de plus, c'est absolument pas envisageable pour les prisonniers politiques basques.
urte bat, sigitzen dugula borrokatzen, sortzen dira dinamikak, ez dakit Garazin, Baionan, Euskal Herrian orokorki edo Lizoan, Etxeparen, kolegioetan, ez dakit sigitzen dugu brebeta euskaraz, oaso euskaraz eta ere presoen alde. Ez baitugu berri honak, preso batzu ateratzen dira, badira berri txarrak ere, beraz segitzen dugu eta gelditu behar da eta gelditu arte segituko dugu. Urte bat ez aldira 375 egun, beraz, erran nahi du, biderketa egiten barimada ere egun batean 24 ordu direla, pentsa, 31 urte presondegian dauden batzuek, zen nolako sentimentua izaiten alduten, zen nolako bizi, egunekoroko bizia eta iraupena hori nola iduritzen altzaien, eta ordean horren ondorioz, urte bat gehiago horiendako dela biztan dena, 30 urtea eta egia erraiteko aski dela. Abiatu da beraz Baionako manifestazio hori eta San Andres plazara iritsire bai. Hori Ipar Euskal Herriko gaurko deialdi nagusia izango dena, baina gainerako hiriburuetan aipatu dizuegu eskualde buruak, herri eta auzoak ere deialdi horrekin bat eginda badabiltza, baina goazen asteko eta behin gainerako hiriburuetako unitate mobilekin bat egitera, Oker Espagara, Udane Arbeo, lankidea Donostiatik zuzenean aurrera Udanek gaur arratsaldeko 5:00 abiatuko da manifestazioa Donostiatik. Bai, alaxe da, arratsaldeon guztioi zuk esan bezala, ezoiko aurten ere, eta bigarren urtez jarraian Sarek urtarrilero Bilbon deitu izan duen manifestazio jendetsua bertan bera gelditu da eta Euskal Herri osoko herri, hiri eta auzoetara edatu behar izan dira mobilizazio horiek horrela, aurten 200 deialdi baino gehiago antolatu ditu Euskal Herri osoan Sare herritarrak. Une honetan, Gipuzkoan kokatzen gara, Gipuzkoan 200 deialdi, 60 deialdi antolatu dituzte eta Donostian, Amarako zentenario plazan, hementxe bertan ekingo diote manifestazioari, arratsaldeko 5:00. Beraz, esan bezala, aurten bigarren urtez, bakoitza bere herrian, baina denak batera kalera irtengo dira Euskal presoen eskubideen alde eginez. Ederki Udane Arbeo lankidea Donostian ikusten duzuen, bertan prest dela unitate mobila eta gauza bera egingo dugu, baita Bilbo Iruña eta Gasteizko lankidekin bat egiteko tarte izango dugulako gaur arratsaldean zehar, edo nolare Baionako ekitaldia da zuzenan eskaini asmo dizueguna une batetik bestera, Baionako lankideek, Kanaldudeko lankideek emango digute horren berri gehiago eta Oker Espagara, dagoeneko hastear da, hasi ez baldin bada ekitaldi hori, Baionara joko dugu beraz. Eta bai, Baionarat zuzenean bagoaz, Anaiz Finoza zen hitzartzea abiatua baita, entzun dezagun. Armagabetzea. 2016ko abenduan Luson abiatu zen desobedientzia zibilaren urratsetik. Geroztik, naiz eta urrats garrantzitsuak eta eraginkorrak egin diren, presoen gaiari doakionez, bake prozesuaren blokatze fase batean gira. Preso eta ieslarien egoera konpontzeak, biktima guztien ezagupenak, biktimen eskubideak bermatuko dituzten mekanismoak sortzeak, egia guztiak biltzeak, gatazkaren oinarriak identifikatzeak, gazteei etorkizun bat eskaintzeko iraganaren kontakizuna egiteak, guzti horrek du osatuko bake iraunkor baten oinarria. Hor ikusten duzue, entzun duzue, Anaiz Funusazek hoitarazi duela, leku juntan berean izan zela armagabetzearen aldeko elgarretaratze eta gertakari handia duela 5 urte. Euskaraz eta frantsesez eginen dira hemen hitzaldiak, 3 zutabetan abiatu ziren ibilaldiak, manifestaldiak elgarretaratu ziren hemen Baionan, San Andreseko plaza honetan, eta bai, segitzen dugu hementik, San Andreseko plaza juntatik zuzenean, egia erran jendeari arrabotsa egitea ere galdegina izan zaie, Parisek entzun dezan hemengo
mobilizazioa, kontutan jardezan hemen jendarteak galdegiten duena, oraindik sobera preso daude karzeletan, oraindik sobera ieslari daude munduan barna sakabanatuak. Beraz hor, gure gibilean entzuten dugu Jean-Daniel Elixerri horretarazten ari dela, bai batzu eta besten eskubideak bermatu beharko dituztela eta gatazkaren oinarriak identifikatzeak gazteri etorkizuna eskaintzeko gisan. Ana izentzunen dugu bigarren parte honetan. Aplikatzen dizkieten gradu aldaketek perspektiba berriak irekitzen dituzte. Aldi berean, Frantzian alderantziz gertatzen da. 70 urte baino gehiago dituzten eta 31 urte preso daramatzaten bi gizon, Jon Parrot eta Jacques Esnal, kartzelan mantentzen dituzte. Fiskaltzak askatasunerako perspektiba guztiak hesten dizki oraindik. Ele argiz mintza gaitezen. Bizi osorako kartzela inposatuz, herioz zigorrera kondenatzen ditu fiskaltzak. Pnaten jarrera mendekatzaile hori onartezina, humiliagarria eta hilgarria da, injustua da. Eta bai, onbiste eta onbiste urtez, karzelan segitzen dutela preso hauek eta egungo lema, Jon, Jacques, Unai gurekin hemen errepikatua izan den bezala, horretarazten aldugu ere, Jacquesek 71 urteak bete zituen egunean berean, Donibane Loizunen jendea bildu zela eta han ere arrabotsa egin zuela, hain zuzen ere horretarazteko onbeste urtez karzelan segitzen dutela, gehienek osagarri txarrean eta beraz errepikatzen da hemen horiek kanpoan behar luketela. Injustizia bai, hau horretarazia izanen da behin baino gehiagotan arratsalde juntako mintzaldietan. Eta laster entzunen dugu berriz, Anaiz Funusak hitza hartzen, injustizia, onartezina, hitz eta lema honen inguruan. Eta jendea txaloka ikusten duzue gure gibelean. Horregatik, gaurtik goiti, fase berri bat abiatzen dugu. Jon eta Jacquesen askatasuna lehen bailen lortzea da helburu. Eta noski ez dugu ahazten Espainian kartzelatua den Unai Parrot. Fase berri hau, ekintza azkarrago, determinatuago eta ikusgarriagoek markatuko dute. Mailakatzea, desobedientzia zibileraino joan daiteke. Zein izanen dira ekintza hauen ezaugarriak? Ekintza pertsonalak dira. Kolektibo baten baitan burutuak, publikoki asumitua, gardena eta bortizkeriarik gabekoa, bakoitzaren eta demokraziaren errespetuan. Horroitarazten dugu bai hemen girela, San Andreseko plaza bete honetan, arratsalde juntan, eta Anaiz Funosrazek gaiten zuen bai hemen ez dela gaurko gertakari, gaurko mobilizazio hau bukaera bat, baina abia puntu bat. Ondoko egunetan irekitko den fase berri bati begira. Manifestaldi, mobilizazio hau hasiera bat baizik ez da, ekintzaileak ikusten ditugu bai taula gainean, Anaiz Funusaz eta Jean-Daniel Elixirriren gibelean. Eta laster esplikatua izanen da bai, zer izanen den ekintzaile hauen lana, desobedientzia zibilaren bidetik, bai ekintzaile hauek ondoko aste eta hilabeteetan hainbat ekintza eginen baitituzte dinamika hau indartzeko. Anaiz Funosazek berriz hitza hartuko du hemen. Hauteskunde presidenzial eta legileen aurrean estatuaren maila gorenean entzunak izatea da helburua. Gure kezka beti izan da batzen gaituena, banatzen gaituena baino gehiago kontutan hartzea. Macron lehendakari jauna, elkar entzunez bakarrik elkar ulertu gintezke.
Miagitzeko adierazpenaz geroztik atxiki duzun isiltasunak, bake prozesuak aintzina egin dezan keinu baikorrik ez erakusten digute, gure ohiturazko manifestaldi eta elkarretaratzeak ez direla nahikoak dosiera zuregana dezazun konbentzitzeko. Zure ardura da keinu bat egitea, eta hautetsi eta aktore ezberdinek osatzen duten euskal gizartearen dinamikan engaiatzea. Hori ezean, eztabaida demokratiko batean existitu beharko ez litzatekeen mespretsu baten aintzinean ginateke. Etorkizunak ez du iraganaren eiterik izan behar. Ez diegu utziko etorkizuneko belaunaldiei guk burutu ez dugunaren ardura. Bai, Anaiz Funusasek hemen horroitarazi du Macron etorri zelarik miarritzerat, horroitarazi zuela, bai, zerbait egin behar zela bake prozesuaren baitan, eta pentsatzekoa zen presuen libratzea, etxeratzea, lehenik hurbiltzea eta gero etxeratzea, posible izanen zela, baina ez da holakorik gertatu, geroztik hilabeteak eta hilabeteak iragan dira, eta frantses presidenta edo lehendakariaren hitzek ez dute segidarik eman. Eta biztan dena, gogoan dela hemen, helduden urte importanta izanen dela, Frantziako gobernuarentzat, lehendakaritzako bozak izanen direla eta pentsatzekoa da ere, bakegileek, gizarteak, deia berriz luzatuko dutela gobernuari, zerbait egin dezaten egoera normalago batetarat heltzeko. Beraz, hau da hemen errepikatzen ari dena, San Andres plaza juntan, San Andres plaza urdin juntan, jendez mukuru betea plazerez iguzki izpien tartetik. Eta azken hitzak eranen ditu bai laster Anaiz Funusasek, gure gibelean, eta pentsatzen dut hor, esplikatuko dutela bai ondoko egunetan zein izanen den dinamika. Nous sommes quelques dizaines de pompiers volontaires réunis aujourd'hui sur scène. Beraz, Jean-Daniel Elixirik segitzen du bere hitzaldia esplikatuz, taula gainean bilduak diren ekintzaileen lana zein izanen den, Euskal Herriko jendarte zabalaren anistasuna islatzen dute, jatorri hainitzekoak dira, Siberutik, Nafarroa beretik, edo Baxe Nafarrotik eta Lapurditik, eta dedikazio anistasuna ere bai. Aktivitate profesional, kultural, elkarte kirol, elkarte edo sindikatuetatik etortzen dira. Adin anistasuna ere erakusten dute. Hiru belaunaldi baitira hor bilduak taula gainean ikusten duzuen bezala. Fase berri honetan enplikatzeko engaiamendu publikoa hartzen dute. Baina fase berri horrek ekintzaile nahianta guzien implikazioa behar du. Beraz hortarako galdeginen dute ere hemen diren jendeeri parte hartzea ekintzaile bezala. Eta esplikatuko dute edozoin urrats egin dezaketela, mobilizazio ontatik abiatuz edozoin urrats egin dezatela bai bake prozesuaren alde entzunak izaiteko. Bi gomita luzatuko dituzte, lehena biztan dena zerrendan parte hartzeko, eta bigarrenik otsailaren 18an hitzordu bat emaiten dute ekintzaile nahiant guzien artean lehen ekimen bat burutuko baitute. Gogoan atxiki beharko dugu data hau, ez dute biztan dena eranen txusen zer izanen den ekintza hau, baina agian horren berri ere laster emanen dauzuegu. Ekine eta 11 telebistako lankideak zuedi emanen dauzuegu hitza, hemen segitzen dira hitzartzeak, baina pentsatzen dut beste hiriburuetarat ere joanen girela eta itzuliko girela hunarat, sarri, bai senide, bai ekintzaile batzuekin. Zuedi hitza. Erki Pantxika Maitia kanaldu dez, eskerrik asko, eta bai alaxe zain ditugulako lankideak Donostiatik zuzenan hitza hartzeko, okerrez bagara. Donostian manifestazioa 5 abiatuko da,
Bilbon bezalaxe, eta Udane Arbeo lankidea Donostiako sareko ordezkari batekin da, oker ez pagara. Bai, oraintxe iristea eta oraindik ez dugu lortu berekin harremanetan egotea, baina iristear dago eta ahal bezain laster ekingo diogu Gurutz Sanzberro sareko kidearekin. Ederki Udane, edonola ere manifestazio horren berrire izateko aukera izango dugu, tira, elkarrizketak ere lotuak dituzte gure lankideak eta gora berauek ere gertatzen dira. Bilbora ere joko dugu laster, Gurutz Sanzberrorekin Donostian izango garelako, eta Bilbon berriz Ignacio Ormazabal sareko bozeramailearekin. Edonola ere, gaurko egunari heltzen hasiko gara pixkanaka behintzat, patxada pixka batekin ere hartuko dugu, zuzeneko hauek garrantzitsuak direlako, Baionako berri ere izan dugulako, baina horri ere nolabait heltzeko tartea ere hartuko dugulako. Eta gure gaurko platoko solaskideak ere horretan jarriko ditugu lanean, gaur izan ere Euskalduna Jauregian sarek konferentzia egin du, azken urteetan mobilizazio edo manifestazio jendetsua egiteaz gainera, hainbat mezu landu eta gizarte zibilaren babesa adierazteko beste molde batzuk ere baliatu izan direlako. Gaur, Euskalduna Jauregian elkartu da, Euskal Herriko gizarte zibilaren ordezkaritza zabal bat, eta tartean baita ere hainbat biolentziaren biktima diren izandako alargun, senide, seme-alaba, hainbat izan dira bertan batu direnak, eta egoeraren irakurketa esan dezagun batu bat ere egin nahi izan dute. Eta sarek gaur jakinarazi edo iragarri nahi izan duena, izan da urte berezia izan dela, aintzat hartzeko egoerak aldatu direla, euren senideak urrun preso zituzten familia askoren egoera hobetu egin dela, baina badirela oraindik ere egoera konplexu eta eskubide urraketa egoeran dauden presoen egoerak oraindik ere bideratzeke daudela. Beraz, gaur emandako mezu nagusia sarek esan du argilunez betetako urtea izan dela 2021. Carlos, lehenengo asteko eta behin zurekin hasiko naiz, ez dakite irakurketa horrekin bat egiten duzun, ñabardura asko dauzka. Gaur Euskalduna Jauregian asko izan direlako batu direnak, baina mezua nolabait laburki horretan ados jarri dira behintzat denak. Eta nik uste dute objetiboki baldintza batzuk hobetu dira, eta nik uste dut lagunak eta senideok argita garbi eman diren pausu batzuekin, eta egotea etxetik gertuago horrek laguntzen du pilo bat eta amaitzen du sufrimendu batekin, baina egia da oraindik uste dute estatuak daudela begiratzen atzera eta lehen esan duguna, markada bat pasatu denean, oraindik gaude bai eskubide batzuk bete gabe. Eta ados naiz, pausoak eman dira, baina asko gehiago eman behar dira oraindik. Urratsak aipatzen diren horretan, zehaztasunak gainera, gerturatzeekin batera, albisteak, kazetariok ere, albistea ematerako orduan datuak ematen dira, ezta? Gerturatzeak, gaur ere zifra bat ematen zen, ez? Presoen eren bat, bi eren, gerturatze horiek gauzatzen ari diren enean, ez? Egoera berri edo mapa berri bat osatzen ari da, baina aldiz, badago salbuespen egoera legedi bat, Euskal presoei ezarritako legedi berezi bat indarran segitzen duena, eta hori zehazki gainera plasmatzen da, edo agerian geratzen da, gradu aldaketa kontuekin, baimenei dagokien prozedura guztiak, espetxe barruan egin daitezken berezko jarduerak, hori gertutik bestela nola ikusten duzu? Nik uste datuekin, hori ez, gaur aipatzen zen 150 badagoela ja Euskal Herrian, horrek esan nahi du beste erdia oraindik dagoela urrun, eta ia da, paisatu dugunean egoera bat, milaka kilometrota egon direnean, ematen du Asturiasen edo Gaztelan egotea badela berri ona, baina ezin dugu ahaztu, oraindik ez daudela Euskal Herrian, eta gero zuk esan duzuna, beste aldetik garaduen aldetik ez dira eman aurrera pausu asko, eta barruko baldintzak oraindik oinarritzen dira salbuespen lege batean, komunikazioak daude intermitituta, eta gero aipatu barik edo ahaztu barik, gu baldin bagaude azken bi urte hauetan, COVID edo egoera honetan kalean, bizitzen ez dakit nola esan, baina egoera oso berezia, pentsa dezagun espetxe barruan horrek ere zer esan nahi duen, bizitak mugatu dira, bisak, kuarentenak, eta bar.
Orduan, orain arte, oraindik legea hor dago, eta egon barko zen ja momentu bat, nun lege hori egongo zen, gaur egun indarrean dagoen legea aplikatu beharko zen, eta egon barko inateke hitz egiten bestelako pausu batzuen inguruan. Eta zoritxarrez, oraindik gaude eskatzen legea aplikatzea. Legearen aplikazio horretan, aipatu du Carlosek miren, COVID garaiotan, berez, espetxe barruan oraindik konfinatzea, egoera oraindik ere bereziagoa bada, eta agerian uzten du ezoikoa den egoera baten larritasun hori, ez da? Bakartuta eta urrunduta dagoen ura oraindik ere bakartuago eta urrunduago dagolako, ez? Eman diren urratsak importanteak dira, batez ere senideentzat, esaten genuen espetxe zigorrak ezin zuela izan senideentzat ere zigorra, eta orduan hori neurri batean min hori arindu da hurbiltzearekin, baina presoen giza eskubideak horren inguruan ez da aldaketarik eman. Oraindik ere ez zaizkie aitortzen, ez zaie aukerarik ematen euren preso ibilbide horretan urratsak emateko ikasketetan eta horrela. Orduan, giza eskubide horien urraketa oraindik hor dago. Eta horregatik importantea da, naiz eta badirudien gutxigo daudenez, espetxean eta hurbilago daudenez, ez dela hain larria gertatzen den, horregatik da hain garrantzitsua oraindik ere kalean adieraztea, ez? Oraindik asko dagoela egin gabe, eta ez ditugula ahaztuko, hemen gaudela. Ziur gainera gaur FM frekuentzia bidez ere, ikusten ez gaituzten espetxeetan entzuten gaituzte gaur, eta okerrez pagara badira bat baino gehiago, Zabailako espetxean esateaterako COVID-a tarteko, isolatuta, oraindik ere isolatu gauden presoak, hemendik ziurrenik entzuten ariko direnak. Aipatu dugu, prozesua nolabait blokeatuta badagoela, entzun dugu Anaiz Junusasi, Frantziako Errepublikako buruari mezu zuzena igorrez gainera. Data bat ere iragarri dute, ez dute xehetasun gehiagorik eman, baina ikusten da, bakegileek ekintzailetasun horri helduta urratsak ematen segitzeko asmoa dutela, eta datorren urte honetan presoen gerturatzea eta Euskal Herriratzea bakarrik ez eurei dagozkion oinarrizko eskubideen berreskurapen horretan iragarritako ekitaldi eta urratsak gehiago ere espero direla. Gaur beraz, bi isla horiek eskaintzen saiatzen ari gatzaizkizuenak, Baiona, Bilbo ardatz hartuta, baina Iruñatik ere pasatuko gara, Hego eta Ipar Euskal Herriko administrazio eta instituzio ezberdinen ondorioz bizi dugune egoera honi erreparatuz. Goazen edo nolare gaur goizean Euskalduna Jauregian egin den konferentziari tartea eskaintzera, Karol Suarez lankidea bertan izan da. Gaur goizean bertan alderdi politikoetako buruzagiak bai, sindikatutako ordezkariak baita ere, eta lehenago ere aipatu dizuegu. Gatazkaren biolentzia ezberdinen biktimak diren herritarrak ere, hiritarrak bertan bildu baitira, eta gaurko ekitaldiarekin bat egitearekin batera, irakurketa ere plazaratu nahi izan dute. Arratsaldeko manifestazioen aurretik mahai inguru antolatu du sare herritarrak Bilbon Euskalduna Jauregian. Gatazka politikoaren 4 biktima elkartu ditu mahaiaren bueltan hain zuzen ere. Robert Manrique, Naiara Zamarreño eta Rosa Jutz etaren biktimak, eta Maider Garzia eta Idoia Zabalza estatu indarkeriaren biktimak. Besteak beste hizlariek gizartearen rola nabarmendu dute. Manrikeren esanetan, instituzio publikoen aurretik doaz herritarrak askotan horiek egiten dituzten urratsak ezkutatu nahi izaten diren arren. Horretan Zamarreñok errenteriako adibidea jarri du, bera bertakoa baita, eta nabarmendu du ezker abertzaleko kide batzuen gertutasuna ere sentitu izan duela. Maider Garziak berriz, ohartarazi du berdinak direla biktima guztiak, esanez, inor ez dagoela inoren gainetik. Era berean, presoen aferaz galdetuta, Manrikek adierazi du araudiak betetzeko daudela eta halaxe aritu da gaiaz. Que lo que no puedo entender y en lo que no estoy de acuerdo es en que, dependiendo del delito que alguien haya cometido, se le aplique una normativa especial. No, los delitos son delitos. Los atentados son atentados, los crímenes son crímenes. Y hay una normativa que aplicar, independientemente de que sea un atentado, de que sea un robo o de que sea cualquier otro tipo de delito. Zamarreñok berriz euren familietatik gertuago egoteko eskubidea dutela azaldu du, baita gradu aldaketak izatekoa.
Ordea, justizia bada, aurrera egiten lagunduko duela gehitu Zabaltzak eta adierazi presoek euren etxeetatik gertu beharko luketela. Iritzi bereko da jutzere justiziarik ez bada indarkeria dela iritzita. Eta justizia bada, beti izanen da, ona beti lagunduko du aurrera egiteko. Baina justizia mendeku bezala erabiltzen baldin bada, alegia, edo beki izan da, justizia beharrean mendekua baldin bada, ez bakarrik presoa dauden pertsonariekiko, baizik eta bereziki nik uste dut beren familiarekiko. Y si las normas dicen que el preso tiene que recibir, pues aquí no hay nada que discutir. Yo creo que es que ni siquiera tendríamos que perder el tiempo discutir esto. Para mí, sencillamente, lo que habría que hacer es condenar la violencia. Es que es una cosa que yo no puedo, y lo digo sinceramente, no puedo entender cómo la gente no solo no condena, sino que hay gente ahora que parece que coquetea con la violencia, que comprende la violencia, que tolera la violencia. No, es que para mí, antes de empezar, tendríamos que empezar por ahí. Bestaldetik, biktima gisa erabilak sentitu izan direla ere aipatu dute Jutsek eta Manrikek. Hala, Jutsek erantsi du, ohikoa dela biktimen minaren erabilera eta nekatuta ere badaudela horrekin. Horrela hainbat izan dira mahai inguruan jorratutako gaiak, sareko kideak izan dira, baina ekitaldiari amaiera eman diotenak ezer baino lehen, solasaldian parte hartu dutenen hitzak eskertu dituztelarik. Gainera, euskal presoen eskubideen aldeko mugimenduak eskuinari eta eskuin muturrari gogorarazi die urteak igaro direla jada eta desegin zenetik, beraz aurrea egiteko orduan badela. Argi dago sufrimendu hori arintzeko eta aukera berriak irekitzeko, zauriak sendatzeko eta elkar bizitzan aurrera egiteko borondatea badagoela. Aurrerapen positibo horiek ordea batzuentzat ez dira nahikoak. Euskal presoen kolektiboak adierazpenen bat egiten duen bakoitzean, jarraian beste eskakizun bat dator. Hori guztia ezaztu, legeak ezer eskatzen badu ere. Urtearen balantzea Euskalduna jauregian egin dutena, eta horri tarte gehiago eskainiko diogu, solaski ere iritzia eskatuko diet, hasteko eta behin baina goazen Donostia aldera, bertan daudane Arbeo lankidea hitza eskatu digu, berarekin dugulako Donostiako sareko ordezkari Gurutz Sanzberro. Aurrera duane? Bai, alaxe da, hementxe gaude, Gurutz Sanzberro, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Bai, bueno, lehen aipatzen genuen, ezoiko urtea aurten ere ezoikoa izango da, eta bigarren urtez jarraian Bilbon egin beharrean, hiri, herri eta auzoetara zabaldu duzue mobilizazioa, zein da aldarrikapena eta gorko manifestazioaren helburu nagusia. Bai, pues bueno, hasieran alaxe da esan dezuna, aurreneko asmoa zen, Baionan eta Bilbon urtero egiten ohi dugun bezala ikea, azkenekotan ere elkartu izan gara, llegatu izan gara, 80.000 lagun izatea, osasun egoera delikatu honetan, osasuna babestaren alde jokatu dugu, eta zurra hori zitzaigu, molde aldatzea. Ordun Euskal Herriko hiri guztietan ingo da, eta herri guztietan guztira, okerrez banago 200 mobilizazio inguru egongo dira. Formato molde desberdinekin, batzuk izakateak, elkarteratzeak, manifestazioak, ekitaldi kulturalen bat edo beste, baina 200 bat guztira. Aldarrikapena mantentzen da, 200 deialdi horietan, herri horietan berdina da, uste dugu badala garaia presoe jasaten duten salbuespeneko espetxe politika horrekin amaitzea. Egia da, azken urtean, azken hilabetetan oso motel bada ere, baina ikusi ditugu aurrera pausoak, egon dira gerturatzeak, urrunketa krudelararekin edo bukatu egin da, baina oraindik badaude, 150 euskal preso daude Euskal Herritik kanpo oraindik. Eskatzen dugu, bermadakiekela dagokien legedia. Eta giza eskubideak bermatzea. Egon beharko lukete denak Euskal Herrian,
hoietako askok eskatzen dituzen, grado progresio egon bada blokeatuta dago, askok aukera izan berko lukete 3. graduan izateko, beste batzuk kartzelaldian kanpoan eta tarteko aukeran, ezin ditugu ahaztu gaixorik dauden gaixori larri dauden 19 presoiek etxean egon berko luketela eta bermatu izan berko luketela dagokien zaintza, ez dutenak, ezin ahaztu ez da ere motxiladun umeak, oie bere gurasoekin bizitzeko eta gurasoiek ere euren seme-alabekin bizitzeko, elkarrekin bizitzeko eskubidea, hoi dana aldarrikatzen duguna. Azkenean, salbuespeneko egoera horrekin amaitzea, konponbidean jartzea, behin betikoz, konponbidean jartzea, horrek lagunduko baitu herri honetan, bake, konponbide eta giro baketsu baten bizializatea, ez? Eta aipatzen zenuen bezala, hainbat preso hurbildu dituzte, beste hainbeste hurbiltzeke daude oraindik, gainera 2022 hau aldaketekin hasi dugu, ezta? Espetxe eskumena orain Jaurlaritzaren esku izango da, horrek esan nahi du Jaurlaritzaren esku egongo dela bai Martutenen, Basauri eta Zabaiako espetxeen kudeaketan. Aldaketa honekin zein etorkizun ikusten duzu, Itxaro, pentsu zaudete? Aldaketa txarra ez da, aldekoa bada. Lehen esan bezala, lehenik eta behin, preso guztiak egon beharko lukete etxetik gertuen dagoen kartzelan Euskal Herrian denak hori aurrenik. Gero egia da eskumena Euskal Jaurlaritzaren gainean egonik, bintzat erkidegoari dagokionez, ez Nafarroan parraldean, baina itxaro pentsu uste dugu aldeko pauso bat badala. Badirudi badaudela eskubide horiek eta hori dana legedi horiek eta bermatzeko intentzioa, baina gero ikusten dugu baita ere hortik haratago bai audientzi nazionalean, bai hainbat epaien eskutan eta badaudela blokeorako joera batzuk eta blokeo horiek atzera botatzen dituzte, hainbat baimen, hainbat eskubide, eta hainbat orrun ez dakigu ondo hori nola jorratuko den, nola egingo zaion aurre, baina, printzipioz noski txaropentsu eta aurrera pauso bat badala, bai, zalantzari gabe. Bai. Eta nola ez gaur egun bizugun pandemia hau eta aintzat hartuta, gaur manifestaziora etortzeko ziren hainbat herritarrek ezin izango dute kalera irten konfinatuta baitaude, zein mezu helarazten diozue herritar horiei? Egoera egia da, zentzun zela, nazia da, asko eta asko etxean daude. De hecho, antolaketan eta parte hartu bertzutenetako batzuk ere, azken orduan konfinatu berri izan dira. Ere muguzitan gertatzen nahi da, egoera. Etxetik ere parte hartu daiteke, aldarrikapenak sare sozialetan zabalduz, badago bidean traolan bitartez zabaltzeko aukera, ekarpena ere, dirukarpena egiteko gogo asmoa lukenak ere bai bitzun bitartez, edo badago zabaldun dugu kontu korronte zenbaki badago, eta gehien bat, aldarrikapenak eginez eta sare sozialetan zabalduz. Uste dugu dela, gaur egun gizarte eremu zabal batek, eta oso anitza, ideologita sensibilidade desberdinetako eremu zabal batek, eskatzen du behin betikoz egoera honekin bukatu behar dela. Orduan guzion artean, hemen edo etxetik, sare sozialen bitartez, aldarrikapen hori zabaltzerik badegu, beti dira urratsak, ez? Elkarren artean, ingo dugu, bidea egingo dugu. Oso ondo, mezurrekin gelditzen gara eta hemendik minutu batzura ekionko diozue manifestazio honi, beraz, hemendik gutxira ikusiko gara. Oso ondo, eskerrik asko, zuei. Ederki, eskerrik asko, Gurutz eta Udane, Arbeo lankidea, Donostiako sareko ordezkaria Gurutz Sanzberrok eman ditu xehetasun batzuk, manifestazioa lasterra abiatuko da, baina datu zehatzak ere bai, ezta? Gaixo dauden, larri gaixo dauden presoen egoera zein den, ahaztu gabe, gurasoak espetxean edo gurasotako bat, edo egoera ezberdinetan dauden motxiladun aurrak, gogora ekarriko dugu, sakabanak eta politikak duen adina aintzat hartuta, honezkero duela markada batzutako motxiladun aurroiek guraso ere badirela, beraz, belaunaldi ezberdinak motxila lekuko bezala pasatzen ibili direla, donola ere, goazen Bilbora,
bertan hitza eskatzen ari zegulako, Aiara aurrera. Kaixo, arratsaldeon, hemen Bilbon eliptika plazatik 5etan abiatuko da manifestazioa eta dagoeneko jendea biltzen ari da. Uribe Kosta, Bilboko eta Ezkerraldeko herritarrek bat egingo dute Bilboko manifestazioarekin eta oraindik jende guztia ez den etorri arren, ikus dezakezuenez hortik jendetza biltzen ari da. Gainera, duela minutu batzuk Ignacio Oyarzabal sareko ordezkariarekin izan gara. Hemen Bilbon eliptika plazatik abiatuko da manifestazioa arratsaldeko 5etan. Eta Ignacio Oyarzabal, sare herritarraren bozeramailearekin gaude, arratsaldeon Ignacio. Kaixo, arratsaldeon. Ohikoak genituenak, ezoiko garaiontan, Bilboko manifestazio jendetsua Euskal Herriko geografia osora edatu duzue azkenean, baina edonola ere herritar askok parte hartuko dute manifestazioan. Zein da gaurko mezua? Bai, azkenean bigarren urtez ezin izan dugu Bilboko deialdi bateratuari eutsi, baina garbi geneukan garai honetan ere bai aktibo mantentzea eta mobilizatzea beharrezkoa zela. Horregatik Euskal Herri luze zabalean 200 herritik gora mobilizazioa antolatu ditugu eta guretzako oso garrantzitsua da parte hartzen jarraitzea. Elkarbizitza eraikitzen, etorkizuna eraikitzen, jendeak parte aktibo izatea, iruditzen zaigulako eraikuntza honetan gizartea dela berme nagusia bide honek aurrera egin ahal izateko, eta bide horretan iraganetik datozen zauriak isteko garaia dela eta sufrimendua eragiten duen salbuespenezko espetxe politika honekin behin betiko zen amaitzea beharrezkoa dela, lehentasunezko arazo bat dela, eta horregatik uste dugu deialdi honetan parte hartzea garrantzitsua dela eta beharrezkoa dela kalean izatea. Salbuespenezko politikapean dauden euskal presoen zati esanguratsua dagoeneko Euskal Herrian da, baina nabarmendu beharra dago oraindik ere eskubide urraketak daudela. Bai, hori da, askotan esan dugu, azkeneko garaietan eman diren pausoak positiboak direla, arazoa konpontze bidean urratxe garrantzitsuak direla, baina oraindik korapilo asko daudela askatzeko eta guretzako lehentasunezkoa dena da urruketarekin amaitzea. Egia da urtengo urtean atzean utzi ditugula urrutien zeuden kartzelak, baina oraindik euskal presoen erdia Espainiako kartzeletan dago eta Euskal Herrikoan erdia besterik ez dago, ez? Beraz, iruditzen zaigu lehentasunezkoa dela bide hortan denak Euskal Herrian egotea eta bigarren fase batean legeak dioen gradu progresioen ibilbideari ateak parez pare irekitzea eta gaur egun dituzten oztopo guzti horiek bertan bera geratzea. Eta zer espero duzu instituzioengandik eta zer behar du gizarteak? Espero deguna da azkenengo hilabetetako bidetik pausoak jarraitzea. Guk eskatzen duguna da irmotasun handiagoarekin izatea, azkarragoak izatea, eta espero duguna da urtengo urtean urrunketaren amaieraren urtea izatea, 34 urte luzez iraunduen urruntze politika baten amaiera izatea, eta baita legeak dioen bidea egiten uztea euskal presoi, ez? Egia da azkenengo hilabetetan ere eskumenak Madriletik Gasteizera pasa diren honetan aukera paregabea dagoela arazoa integralki konpondu ahal izateko, beste era bateko espetxe politika bat indarrean jartzeko eta oraindik goiz da baloraziorik egiteko, baina espero deguna da esan dituzten bidetik etortzea ekintzak eta benetako irtenbide bat ematea arazoari. Eskerrik asko, Ignacio Oyarzabal, sareko bozeramailea, eta ondo izan. Zuei, eskerrik asko. Aiara, entzun dugu Ignacio Ormazabal, sareko bozeramailea, Bilbon mobilizazioa 5etan abiatuko da okerrez pagara, Donostian bezalaxe, beste mobilizazio gehiago egitekoa dira Bizkaian, guk Bilbokoa zuzenean jarraituko duzuen esku, zein da aurreikuspena ekitaldi ere izango da? Hala da, 5etan abiatuko da hemendik, eliptika plazatik manifestazioa eta arratsaldeko 6etan, 6 inguru udaletzean, Bilboko udaletzean ekitaldia egingo da eta Joseba Azkarragak eta Bigo Agatzak hartuko dute hitza. Ikusten da jendetza dagoela momentu honetan eta 5etan hasiko da manifestazioa.
Ederki aiara, eskerrik asko, laster joko dugu Bilboko kaletara berriz ere, eta Bilboko, Bizkaiko hiriburuko ekitaldia zuzenen eskainiko dizuegu, Baionakoarekin egin berri dugun bezalaxe. Aipatu dizuegu lehen, FM bidez, frekuentzia bidez ere, jarraitzen ari direla gaur, hainbat irratitako lankideak baita ere, eta frekuentzia horien bidez, une batzuetan bintzat, Hamaika telebistako seinalearen badela, eta badakigu, esate baterako, Iruñako eta Zaballako espetxeetan seinalea berbezela oraindik iritsi ez bada ere, irrati frekuentzia bidez, gaur Hamaika telebista ere, uin hauen bidez iristen ari dela une hauetan. Euskalduna Jauregiko goizeko ekitaldiari erreparatu diogu, goazen berriz ere bertara jotzera, izan ere bertan ordezkari politikoek egindako adierazpenak ere jaso ditu Hamaika telebistak, bertan egindako adierazpenak jaso nahi ditugu eta bueltan ere etorri nahi dugu horri buruz hizketan aritzera. Izan ere, Eusko Alderdi Jeltzaleak esate baterako esan du gaur, mobilizatzeko unea baino negoziatzeko garaia dela. Edo nola ere, gaur Euskalduna Jauregian gizarte zibileko hainbat ordezkarik eta bereziki indarkeria, violentzia ezberdinen biktimek euskal preso guztien Euskal Herriratzea, urreratzea, etxera albezain beste gerturatzearen aldeko mezua zabaldu dute 4 haizetara. Euskal presoen eskubiden alde kaleak hartzeko eguna dugu gaurkoa. Hala pandemiaren bilakaera medio, Bilbon soilik ez, Euskal Herriko 11 herri eta hirietan antolatu ditu mobilizazioak, sare Euskal presoen eskubiden aldeko mugimenduak. Urtarrilaren 8ko lehenbiziko zita baina ohi moduan Bilboko Euskalduna Jauregian izan da. Bertan, mahai inguru antolatu du sarek, hain zuzen ere, gatazka politikoaren 4 biktima elkartu dituelarik mahaiaren bueltan. Robert Manrique, Naiara Zamarreño eta Rosa Jutz etaren biktimak batetik, eta Maider Garzia eta Idoia Zabalza estatu indarkeriaren biktimak bestetik. Gainera, beste biktima batzuek ere parte hartu dute saioan entzule gisa. Era berean alderdi eta sindikatu ugariko ordezkariak ere izan dira ekitaldian, mahai inguru hasi baino lehen hartu dute hitza hauek. Irune Berasaluze EAJko ordezkaria izan da lehena hitza hartzen. Aipatu duenez, negoziazio politikorako garaia da, Euskal presoen salbuespen egoera amaitu nahi bada behintzat. Gehitu duenez, EAJak ez du gaurko mobilizazioetan parte hartuko, bide horri kalterik ez egiteko. Baina baita ere uste dugu momentu honetan eta salbuespeneko legedi horrekin bukatu nahi baldin badugu negoziazio politikorako edo lan parlamentariorako garaia dela, Eusko Alderdi Jeltzalea prest dago horretarako eta ez genuke nahi mobilizazio ezberdinak estrategia horri kalte egiterik. Horregatik azaldu nahi dugu, guk gaur ez dugula mobilizazio horietan parte hartuko. Maialen Iriarte Euskal Herria Bilduko ordezkariak berriz elkarbizitzan urratsak egitera dei egin du, biktimen aitortzan urratsak egiten jarraitu behar dela gehituz. Eta Euskal Herria Bildutik bat egiten dugula sare herritarrak aldarrikatutakoarekin. Urratsak eman behar ditugu bakebidean eta elkarbizitzan, eta urratsak emateko bakebidean eta elkarbizitzan nahita nahiezkoa da kartzeletako salbuespen egoerarekin amaitzea, kartzeletako egoera horretan presoak Euskal Herrira lehenbailen ekartzea eta bai graduetan aurrera egiteko eta bai eta salbuespen egoera guztiak gainditzeko urratsak ematea. Gehiengo sindikaleko ordezkariak ere bertan izan dira, Elako Mitxelakuntzak eta Labeko Igor Arroiok besteak beste nabarmendu dute, Euskal presoen urruntzea eta sakabanaketa bukatzeko pausoak eman direla azkeneko urteetan, baina ez direla aski eta gehiago egin behar dela. Beste behin ere hemen gaude espetxe politikaren salbuespena salatzeko eta aldarrikatzeko egoera honekin bukatu behar dela. Salbuespen egoera hori gauzatzen da besteak beste dispersioan, badakigu aurrera pausoak eman diela, baina berriz ere gogoratu behar da aurrera pauso gehiago behar direla dispersioaren kontra. Lehenengoa da sindikatu guztiok, Labetik hasi eta UGT-raino ados gaude Euskal presoei aplikatzen zaien salbuespen politikarekin amaitu beharra dagoela. Eta hilero Bilbon mobilizatzen ari gara aldarrikatzeko salbuespen egoera horren amaiera. Urrats batzuk eman dira, baina zoritxarrez oraindik ere indarrean jarraitzen du salbuespen egoera horren hainbat.
Euskal ordezkari ez gain, Kataluniako ordezkaritza politiko zabal bat ere izan da Bilbon. Mai inguruan ez ezik mobilizazioetan ere parte hartzeko asmoz. Carme Forcadei, Kataluniako parlamentuko presidente hoi eta presoiak sare soriondu du, biktimak komentzeko eta presoen egoera salatzeko eginiko lanagatik. Aprovecho la ocasión para felicitar a Sare por actos como este, porque para solucionar cualquier conflicto político es necesario hacer políticas de reconciliación. Y creo que el acto de hoy es una manera, una vía, la mejor vía para superar estos conflictos. Jordi Sánchez parlamentari eta presoiak berriz Espainiako gobernuari urratsak eskatu dizkio eta bide horretan laguntzeko prest agertu da. La nostra presència aquí com a Junts per Catalunya és per donar suport a les demandes d'una part molt important de la societat basca per acabar amb l'excepcionalitat que l'estat espanyol, les institucions penitenciàries donen als presos que continuen avui complint condemna. Després de 10 anys de la finalització de la violència és el moment que el govern espanyol d'una manera decidida decideixi aplicar la fi de l'excepcionalitat en el tracte a les persones que estan complint condemna. Bukatzeko berriz, Asamblea Nazional Katalaneko buru Elisenda Paluzik Madrili eskatu dio uzteko eta deseginez balitz bezala aritzeari. Dar nuestro apoyo a la movilización de la sociedad vasca para que se acabe esta excepcionalidad y para que se garanticen los derechos de los presos y que también se avance en este proceso de reconciliación de la sociedad vasca ante esta situación de finalización de la violencia y que se deje de actuar como si ETA todavía existiera cuando ya no existe desde hace 9 años. Karol Suarez eta Ekiotz Manzixidor lankideak izan dira gaur Euskalduna Jauregian, aipatu dizu egun luze eta zabal aritu direla, gaur eta ordezkaritza, Euskal Herriko ordezkaritza bakarrik ez, Kataluniako gizarte zibileko ordezkariak ere bertan izan direla, baita preso politiko edo egoera edo auzibide politikoan dauden hainbat ordezkari ere. Edo nola ere, herri eta egin aurretik goazen Gasteiz aldera, Esti Lanao, aurrera Gasteizko lankideak. Arratsaldeon bai, Gasteizen gaude Europa Jauregiko zutabean. Lauretan zen hitzordua zutabe honetan, hiriko lehenengo deialdia. Jende hasi da gerturatzen eta laizter abiatuko dira Artiumera, bertan hasiko baita manifestazioa arratsaldeko 5:00. Zutabe honetaz gain, beste bi antolatu dituzte hirian, batetik Zaramaga auzoko iparralde gizarte etxean eta Judimendi auzoko San Juan elizatik abiatuko dena. Gasteizko hau ez gain, Arabako beste 10 udalerritara zabaldu dira ere espetxe politika berri baten aldeko mobilizazioak. Beraz, era askotariko deialdiak izango dira arratsaldean zehar, besteak Gurainen, Bastidan, Kanpezun, Trebiñon eta Zigoitian. Ez da zekoa, Gasteizen, zabala izan da, azken garaiotan, albiste eta aktualitatearen protagonista, zoiko egoera bizielako bertan, Euskal preso politiko, izaera politikoan auzibidean jarritako Euskal herritarrak bertan hainbeste zirelako sekula izan. Espetxe berri horretan, ordea, oraindik ere, garai bateko politika zaharra aplikatuta duten Euskal preso dexente dauden honetan, Araban esan dugun bezalaxe, eta Esti Lanao lankideak esan dugun bezalaxe, hainbat dira, gaurko arratsalde honetan, Gasteizen bakarrik ez, inguruko kuadriletan, eskualde buruetan mobilizazioak ere iragarrita daudelako. Carlos eta Mirenekin edo nola ere, Euskalduna Jauregian aipatutako puntu batzuk berreskuratu nahiko genituzke, izan ere, lehen aipatu dizugu, ezta Euskal presoak hurbiltzaren aldeko autua edo mezua zabaldu dutela biktimek, baina horrekin batera, iritzi edo posizio politiko ezberdinak ere agerian geratu dira, entzun berri ditugun adierazpen horietan, ezta? Eta hor nabarmenduko genukena, esate baterako Eusko Alderdi Jeltzaleak adierazi duela, ez dela mobilizatzeko garaia, ez du parte hartuko beraz arratsaldeko mobilizazioetan, bai ordean negoziazioetan, negoziaketetan aritzeko garaia. Ez dut galdera historik egin nahi, Eusko Alderdi Jeltzalea beti negoziatzearen aldeko da, beti ere berak kudeatzen dituen negoziaketak baldin badira, edo nola ere, gaur posizioak
Ezberdinak, anitzak ere gertatu dira, hori ere izan daiteke irakurketa baikor bat, Carlos, gutxienez aniztasun bat Alderdi Popularrak kenduta, auzitara ere jo duelako, gaurko mobilizazioak legez kanpo uzteko, baina ikusten da, hor badagoela posizio politiko bat eta norberak ere bere bidea markatzeko behar ere, pentsatzen dut, norberak ere bere existentzia politiko hori ere nolabait kudeatzearen. Nola ikusten duzu gaur iritzi sorta hori, nola kokatuko zenuke? Nik uste dute argita garbi, orain hitz egiten dugu askotan giza eskubideen inguruan, baina hemen badagoela elementu politiko bat, izaera politikoa duen ere bai konflikto eta ondorioak. Eta nik uste nahiko esanguratsua dela, ikustea, Sarek esan duena, berme bakarra aurrera pausuak emateko dela jendartaren mobilizazioa, Neisek esan du Baionan, inkluso hortik aratago, desobedientzia eta ekimenak esaldu behar dira, Kataluniako ordezkari batzuk parte hartuko dute mobilizazioetan, eta berriz, EAJak pentsatzen du ez dela beharrezkoa ez ere gita, ez da berria. Nik uste dut EAJ inoiz ez dagoen prese parte hartzeko olako ekimenetan, eta bai berriz lorpen politikoak bere gain geratzen badira, pinori jartzeko, baina argita garbi geratzen da, azken hamarkada hauetan, elkartasun barik, herritarren mobilizazio barik, zinateko egongo hemen. Eta presoen egoera izango zen askoz okerrago orduan. Bai edo bai, beharrezkoa da. Jendeak kalean egotea eta beharrezkoa da mobilizazioa egitea. Hori izango delako berme bakarra konpontzeko konfliktoaren ondorio hauek konpontzeko. Eta, bai, niretzako bizkate mingarria dela, Espainiako eta Frantziako estatuan, egia da, nik beti bereizten ditute gobernuan momentu koiuntural horretan dauden alderdiak, baina gero estatu horiek badaukatela egitura propio bat, ez dira bat ere horrelakoiak, eta ez dira mugitzen impultso politikoekin bakarrik, daukatela beste tempus batzuk, baina ikustea hemengo alderdi batzuk nola jokatzen duten hain epe motzeko ikuspegiarekin eta pizkat mingarria da. Hain zuzen ere, esaten dugunean, jada markada bat pasa dela etak iragarri zuenetik Orduan, hori dagoena mai gainean, horrekin jokatu behar dugu, zoriontzeko eta pozgarria da, pausu asko ematen direla, eta ikustea hori Igorrek esan duen moduan, bentsate sindikatu guztiak ados daudela, beste pausu batzuk ematen direla, eta beste ahots berri batzuk daudela mai gainean, baina batzuk daudeten gabe edo retrovisorarekin jarrita, edo zenbatzen lorpen edo irabazpen politiko batzuk boskekin, edo ez dakit niko zondo nola egiten dituzten kontuak. Joko politikoa, hain zuzen ere, auzi politikoa izan da. Deigarria da, batetik ez, Euskaldunen Jauregian, holtza gainean hitza hartuta ikusi ditugu, indarkeria ezberdinen, etaren biktimen senidake edo biktimak ikusi ditugu, baina estatu indarkeriaren eta gal bezalako, estatu aparatuen bidetik sortutako, antolatutako zera talde armatuen biktimen nolabait batze bat. Aldiz, eurak aldarrekatu dute ez dela behar bezala jakinarazten berri ematen eurak ze puntutarainoko lanketa egin duten, eta joko politikoan aldiz, akaso adibide izan dezakegu, Gasteizko memoriaren egune hori. Elkarbizitzaren alde biktimek asko landu dute. Euren minean, aurrera egin behar izan dute, eta asko landu dute, behar bada sufritzen duen bati erresago egiten zaiolako beste baten sufrimentua ulertzea. Sufrimentu hori tamalez batzutan erabili izan da.
behar bada bi aldeetatik. Eta erabili duten horiek baliagarri zaien neurrian erabiltzen jarraitzeko tentazioa eduki dezakete. Nik uste dut gaur beste urrats bat eman dela, herri hau etengabeari dela urratsak ematen, elkarbizitzaren alde, eta batzuetan batzuei egingo zaigu mingarriago, besteetan beste eta horrela, baina eman beharrak diren urratsak direla eta gaur beste bat eman dela. Eta ni pena emateit, Eusko Alderdi Jeltzalea argazkian nolapait nabarmentzeagatik esatea, hontan bai, baina arratsaldekoan ez, eta horrela uste dut hori gaindituta dagoela, herri honen gehiengoak uste du badala garaia, batzuek uste dugu aspalditik eman bertzela, eta oraindik ere pausoak asko zera ausartagoak eta urrutirago joan behar dutela, baina adostasun bat egin dugu herri honetan, eta herri honetan gehiengoak uste du badala egoera horrekin bukatzeko garaia. Eta Eusko Alderdi Jeltzaleak argazki horretan egon behar luke. 2014an egon zen bestela, gaur egon beharko luke reditu politikoak alde batera utzita. Ez dezagun ahaztu bere garaian negoziaketa maila importanteak martxan zaudenean, haiek ere sukalde lanean zeudela esaten zutela. Eta orduan, erabiltze dituzte horrelako hitz jokoak nabarmentzeko euren posizioa, nolapait ez gelditzeko bigarren maila batean, eta uste dut, pena dela, ez? Gaurko argazkiak behar luke, herri honen gehiengo osoak arazo konpontzeko eskatzen du. Eta uste dut hortan... Horre, gero segituko duari horretatik, etekin politikoa ateratzeko zer pentsatu ematen duelako, zer nolako gizarteara ekin nahi den, etekina espaldin badi joan norabide honetan. Horrek ere kezka eragin dezake, eta egia da, auzi politikoa sari garela, eta zer esan ez, memoria sari garenean, oroimen historikoari erreparatzen hasita, hamarkada batzutan, eta zertxo bait gehiago ere atzera egin beharko litzatekeelako memoria guzti hori, polideriko baldin bada ere osatzeko lan horretan. Edo nola ere lankideek esaten digute, esate baterako irudia ikusten duzue, Donostiako eta Bilboko manifestazioak abiatu direla, nahi baduzue jo dezakegu, Donostiara edo Bilbora, zuek esango dira zuen. Donostiara guaz, Udane Arbeo lankidea bertan da, aurrera Udane. Bai, hementxe gaude Amarako zentenario plazan, badirudi hastera doala manifestazioa eta hemendik bulebarrera abiatuko gara. Pankartaren atzekaldean ikusi ditzakegu Peio García Miano gastronomoa, Sareko Gurutz Sanzberro kidea, Etxerateko Amaia Sarasola Balerdi, edota hainbat kirolari edota kulturarloko jendea. Esan bezala abiatzera doa eta hemen ikusi ditzakegu elkarbizitzarako, bakerako eta etxerako bidean lelopean euskal presoen eskubideen alde eginez. Ederki, Donostiako irudia dituzu horiek, Udane Arbeo eta Andrea Lopetegi lankideak bertan ditugu, goazen Bilbo aldera, ikusten du honezkero, manifestazio burua bertan ere prest dela, aiara horreta, ez dakiten zuten gaituzun. Bai, kaizu, hemen gaude, manifestazio burua prest dagoeneko, zenideak daude manifestazioaren buruan eta jendea lerrokatu egin da eta minutu gutxi barru manifestazioa hasiko da. Ederki, aiara deurreta eta Iker Aginaga lankideak ditugu Bilbon, eskerrik asko beraiei ere, lasta erreingo dugu bat bereiekin berriz ere, eta orain Baion aldera guaz, Pantxika Maitia, Kanaldudeko lankidea bertan zein dugulako, Intza, Bidart, Etxerateko ordezkariarekin da Pantxika, okerrez banaiz, aurrera Baiona. Arratsaldeon berriz Baionatik eta ikusiko duzuen bezala, hemen bazterrak usten ari dira, hemen beste hiriburueri konparatuz, goizago abiatuak baitziren mobilizazioak, 3-etatik 4 arte, 3 zutabetan, denak hemen elgarretaraturik San Andreseko plaza honetan, hitzartzeak izan dira, eta geroztik jendea etxerat joan da, eta hain zuzen etxerateko senide bat dugu gure ondoan, Intza Bidart, arratsalde on, Milesker noratu urbildurik, Intza, zuk patu behar dugu, Xabier Goienetxearen laguna zirela, eta zure laguna preso dela. 2015an arrestatua izan zen, ez naiz oker ortzaizen, geroztik antik frenereko presondegirat ere mantzuten, eta duela 2 urte eta erdi urbildu da, beraz, hainbat hobe zuretzat ere, Mont de Marzaneko karzelan baita, presondegian baita. Nola bizi duzue?
bikote bizitza berezi hori. Bai, atxaldeon. Beraz, bai, janduzun bezala, 2015an atxilotua izan zen, Freneko kartzela gogojean egon zen aski luzaz, sobera luzaz. Eta azkenean 2019an urbildua izan zen, beraz, lorpen txiki bat, baina ez da garaipen bat, janduzun bezala. Urbiltzeak ala ere familien eta presoen zama pixka bat arintzen du, baina ala ere urbilketa horiek eskubide bat dira, presoen eskubidea da, beti urratu dutena, eta orain pixkanaka urbiltzen dituzte, baina ez da aski. Orduan segitu behar dugu ala ere mobilizatzen. Gaur bezala. Bai, hori da. Hori da, nola bizitzen duzuen, agian aipa dezakegu, bisitak, erregularago, luzeagoak, nola doa hori guzia? Bai, baditugu gure kasuan bisita mota desberdinak, gero kartzela batetik bestera aldatzen da, badira bisita normalak, motzak, 45 minuta edo bikoitza, oren bat terdikoak, eta hortaz aparte bada sistema berri bat, UVF deitzen dena, eta dira apartamendu txiki batzuk kartzela bahnean, eta hor pasatzen aldugu 24 oren, edo 48 edo 72. Egan nahi du, kasu horietan, sartzen zirela kartzelan, eta berarekin egoiten zirela. Intimitate pixka batekin, edo... Bai, badugu intimitate, ala ere tortzen dira egunean 3 aldiz kontrolatzera, ikustera. Baina, bai, ala ere, burbuila txiki batean egoiten gira, ala ere, azpimarratu behar da, COVID-arekin egoera gogortu dela, egon gira luzaz elgar ikusi gabe, gero luzaz elgar hunki gabe, gaur egun oino bisita normaletan egon behar gira maskarekin eta elgar hunki gabe, ordan COVID-ak gogortu du hori guzia, bai presoentzat, bai senide guzientzat ere, eta Espainian oino okerrago, presondegi hainitz etxiak izan dira osoki, eta estatuak ejan zuen presondegietan tokia egin behar zela eta preso hainitz aterako zirela, hori ez dute aplikatu, biztan dena Euskal presoak, beraz berriz ere erakusten du ze blokeoa baden estatu mailan. Horretaraziko dugu, eta uste dute gana izan dela hemen jadanik emankizun honetan, 200 bat preso gelditzen direla, familietatik urrun, Frantziako karzeletan banatuak ere oraindik gelditzen dira 20 zenbait, beraz etxerat bezalako elkarte batean izaiteak ere zerbait ekartzen du, alde batetik familieri, baina ere biztan dena presoeri. Bai, elkartasun mugimendu bat da, eta ezinbestekoa, eta badira beti gauzak aldarrikatzeko, lortu arte presoak etxean izaitea, badira eri diren presoak, badira kondena biziki luzeak dituzten presoak, preso horiek ez dira kondenatuak beste edozein preso bezala, preso politikoak dira, eta adibidez urbilketak aipatu baititugu ostean, emazteak oino biziki urrun dira, ez dira urbiltuak. Geoko preso ondegian? Parise ondoan. Eta hori oino burukatzekoa den gauza bat da. Gaurko mobilizazioan parte hartu duzu, San Andreseko plaza hau mukuru bete da menturaz, espero baino jende gutiago agertu da ala ere, dira jasoin bat baino gehiago dudarik ez, baina nola bizi izan duzu eta hemen aipatuak izan dira beraz bakegileek beste dinamika bat plantan ezagri dutela, ekintzaileena eta hor prozesu edo fase berri baten abiatzea izanen dela, indartuko dena, nola bizi izan duzu hau guzia? Untsa, jadanik urte guziz garrantzitsua den itzordu bat da eta mantendu behar duguna, eta urten berezia pausu bat gehiago eginen dugulako, hala ere beti ekintzetan gira, izan elkarretaratze bat edo manifa bat edo beste beti ekintzetan gira, eta bake prozesua hasi denetik ekintza mota horiek aldatu dira, eta ikusten dugu parean estatua blokatua dela, haiek hitzetatik ez direla ekintzetara pasatu, orduan guk estrategiaz aldatu behar dugu, baina haien ardura da, eta haien inakzioaren ondorio bat da estrategia berri hori, beraz berriz esperantzarekin, bake prozesua estapenetik bizi izan ditugu denak fase desberdinak, izan dugu esperantza, izan dugu pazientzia, izan dugu amorua, eta orain berriz ea zerbait pizten den parean. Izan zen hain zuzen esperantza, eta aipatu dugu emankizun honetan ere Macron presidentak, lehendakariak, Frantziako lehendakariak, errantzuelarik, bai, alde zela eta bake prozesua ongi ikusten zuela, begionez ikusten zuela, eta zerbait aintzinatuko zela, zerbait hobetuko zela, eta geroztik ezer. Hori da, bai, mantzituen hitzak eta izan dugu pazientzia, baina hitzetatik ez da sekulan ekintzetara pasatu, beraz gu pasatu beharko gira ekintzetara, egi guztia mobilizatuko da,
eta denen ardura da haien inakzioa salatzea. Kuraion eta goraintziak Xabierri, hementik Baionatik, bai emanen dauzuegu berri zitza, horretaraziz hemen Baionan beraz elgarretaratzea mobilizazioa bukatu dela, etzen baimenik ostaturik irekitzeko edo beste, beraz jendea eskapatu da, eta aldiz gu berri zitzuliko gira bai, aipatu ditugu ekintzaileak eta laster hemen izanen ditugu be ekintzaile aipatzeko beren engeiamendua ondoko hilabetetan abiatuko den dinamika horretan, gero arte. Ederki, Pantxika, eskerrik asko, Kanaldudeko lantaldeari, berriz ere laster izango gara bueltan Baiona aldera, Pantxikak aurreratu digun bezalaxe, otsailak 18 aipatu du lehen, Anaiz Funosasek, desobedientzia zibila, ekintzailetasuna, Macron presionatzea da, euren erronka eta ekintzaileekin elkarrizketa izango dugu laster, ea zerbait aurreratzen diguten, egin asmo dutenaren arira. Irudiak ikusten dituzue, honezkero Donostia eta Bilboko manifestazio horiek Baionakoan bukatu berri den bezalaxe, Hego Euskal Herriko hiriburuetan, ordunetan dutelako hitzordua, Nafarroako hiriburuan izan ezik, arratsaldeko 7etan jarri baitute, Mirenek irakurketa propio egin du, hitzordua zergatik 7etan, akaso ostatuen aipamera ere egin du Pantxikak, ez dakigu horrekin ere zer ikusi ote duen, hori gerora beste analisi tarte bat erakutziko dugu, baina lankideek oraintxe bertan Bilboko irudia jarri dizkigute, ez dakit bertako ahotsa entzuteko aukera dugun. Ba, ikusten duzue. Bertan manifestazio buruan Bilbon, gaur senide ugari, geziak eskuetan dituztela, gezi horien esanahia argi ulertzen duguna, presoak etxeratzearen aldeko aldarrian, eta ikusten ditugu, 4 zutabetan barkatu, Euskal presoen senide ugari, dozenaka senide, zutabetan aurrean dijoaz, eta atzean berriz manifestazioan, gaur Bilboko kaleak zeharkatuko dituena, eta ekitaldea laster izango dugu zuzenean zuei eskaintzeko aukera. Donostiare badugu, goazen Donostia aldera. San Bartolome kalean ikusten dugu, Udane Arbeo, lankidea, aurrera. Bai, hementxe baita ere, 3 hileretan banaturik, osasun egoera dela eta dena senideak, lagunak, Euskal presoen gertukoenak eta hainbat herritar hemen aurkitzen dira Euskal presoen eskubideen alde, Euskal presoak etxera lelopean. Ederki, Udane Arbeo, laster izango gara bueltan, Donostian ere ibilbidea laburragoa izango da, beraz, 6ak laurden gutxi horretan izango da ziurrenek ekitaldia, bertara joko dugu, eta 6ak buelta horretan Bilbora ere, Bizkaiko hiriburura joko dugu laster batean. Baina Nafarrak gaur hitzordua zertxo baita atzeratu baldin badigute ere, beraz gaurko saioa Nafarren berri izan arte ez dugu bukatuko, edonola ere, gaur goizeko lehenengo orduan Iruñeko espetxe atarira joan gara, eta bertan egin dugu sareko bozeramaileekin egoeraren irakurketa, Ekine Aizkorbe eta Ander Lanas izan dira bertan. Bueno, gaurko mezua azken batean da urtero Bilboko kaleetan egin izan duguna, aurten ezin izan duguna pandemia egoeragatik, baina azken batean gaurko mezua garbia da, ez? Alde batetik eskatzen ari garena, aurreko hilabete guztietan eskatzen ari garena, ez? Eta da azken batean urrunketarekin amaitzea, eta urrunketarekin amaitzearekin batera salbuespen neurrien amaiera ere bai aldarrikatzea, ez? Orduan gaur milaka eta milaka izango gara berriz ere, aldarrikapen hori Euskal Herriko txoko guztietara eramango ditugunak. Gu beti balorean jartzen ari gara azkeneko urte honetan urrunketari dagokionean emandako urratsak, baina egia da, oraindik urrunketarekin ez dela amaitu, ez? Hortaz ezin dugu normalizatu ere, normal ez dena, ez? Gaur egun 153 kolektiboaren 153 Euskal Herriko espetxetan dago,
baina oraindikan gainontzeko 47 oraindikan ez. Bueno, pues horrek adierazten digu urratsak eman direla, garrantzitsua dela, baina oraindikan bidea dagoela egiteko, ez? Eta guk uste dugu lehen bailen indargabetu behar dela salbuespena eta lehen bailen bukatu behar dela urrunketarekin. Gizarte zibilak egin behar duena da kalera atera, aktibatu eta nolabait ere bultza egin guk planteatzen ditugun helburu horiek lortzeko, ez? Hori da gaur euskal gizarteak ere erakutsiko duen Euskal Herriko kaleetan, beharrezkoa dela nolabaiteko bultzada hori guztion artean, behin betikoz presoen korapilo hori nolabait ere askatzeko, ez? Horixe beraz, gaur goizan, Iruñeko espetxean, egindako elkarrezketa, bertan honezkero badira hainbat euskal preso eta tira, egoera honetan, Euskal Herriko espetxen esan dezagun, egoera, edo behintzat mapa erradiografia hori orain arte berria izan dena da guretzako. Horren baitan, egoera berritu edo argazki berri honen baitan, egu berrietan, Gabon gauaren buelta horretan, Martuteneko espetxean Donostian ere ezoiko irudia ere ikusi ahal izan zen, eta sare sozialetatik eta bizilagunek igorretako ikusentzunezko material honekin, hori ere berreskuratu nahi izan dugu, akaso, espetxe barruan zeudenak ez zutelako ikusi kanpoaldetik nola ikusten zen, egu berri gau horretan, hainbat senide eta lagunek eskainene izan zieten mezu edo momentu berezi hori. Espetxeatariko irudiak eta musika jartzarenak Martutenek badauka bere historio propioa. Ez dugu gaur sarriren kontakizuna berreskuratuko, Durangoko azokan ikusi dugu, bera, ezoiko irudia hori ere bai. Irudi hauek historikoak baita ere duela 3 hamarkada, salbuespen egoera, dispersioa urruntzea, torturen ondotik ateratako testigantzetan oinarritutako epaik eta kate luzea. Tira, Herrera de la Mancha, batzuk honezkero igual memoria historikoarekin lotuko duzue, badelako, hein batean, 31 urte Herrera de la Manchatik. Yeah!
31 urte, errez esaten dira, batzurentzako behintzat, eta guazen Bilbo aldera ikusten ditugulako prest, honezkero, sareko bozeramaileak, adierazpenak egiteko prest. Ikusten duzuenez, kazetariak ere une honen zain izaten dira. Bego Atxa eta Joseba Azkarraga prest dira, badakizuen, une hau izaten dela, adierazpen arratsaldeko, mobilizazioko adierazpenen unea, eta badirudi Bego Atxa hitzartuko duela une batetik bestera, kazetariak tokia hartzen saiatzen ari dira, COVID garaia hauetan ez da erraza. Osasun egoera dela eta jendeak gaur Bilbon pilatzea ezinezkoa baldin bada, momentu honetan Euskal Herriko plazetan, milaka eta milaka pertsona bilduta daude, aldarri nagusi batekin, ez? Presoen eskubideen urrapenaren amaiera eskatzea, ez? Eta gure helburua gaur berdina da, presoi aplikatzen zaien salbuespen legedia eta politikaren amaiera eskatzea, zeinak euskal presoen urruntzea, graduen progresioa eta azken finean bakea eta bai elkarbizitza ekiditen duena, ez? Eta guk helburu honekin lanean jarraituko dugu, Euskal Herriko gizarteari helburu hauekin lan egin dezala jarraitzen eskatuko diogu, eta azken finean helburu hauek lortu ezean, porrota gurea ez ezik instituziona ere izango da, azken finean eskubideen errespetua guztioi baita gokigu. Eskerrik asko. Bueno, la responsabilidad con la actual situación sanitaria nos ha obligado a hacer un formato de manifestación en diferentes localidades, aproximadamente 200 localidades de nuestro país, y hacerla de Bilbao, donde se han agrupado gente de la margen izquierda, de la margen derecha y gente de Bilbao. El objetivo, bueno, fundamentalmente, que decenas de miles de personas a esta misma hora, en muchos lugares de nuestro país, están reivindicando lo que es yo creo que es un clamor social, que es poner fin a una política penitenciaria de excepción y avanzar hacia espacios de convivencia. Y esto solamente lo podemos hacer si tenemos muy en cuenta, por un lado, un tratamiento específico y respetuoso con todas las víctimas de la violencia y, sin duda, una solución real y justa también a la situación de las cárceles. Este es el objetivo fundamentalmente de la manifestación. Es difícilmente entendible que 10 años después de que ETA tomara la decisión de abandonar definitivamente su actividad violenta, que 10 años después estemos en una situación en la cual arrastramos una política penitenciaria de excepción. Todavía el 50% de los presos están fuera de las cárceles de Euskal Herria. Todavía hay un bloqueo absoluto en las progresiones de grado. Solamente hay 11 presos en tercer grado penitenciario y, por lo tanto, hay que terminar con lo que yo creo que es la opinión de la mayoría política vasca y también de una parte importante de la sociedad. Ese es el objetivo de la manifestación. Y solo nos queda pensar que el año 2022, este año que se inicia, va a ser el año en el que se ponga punto final a lo que es esta vulneración de derechos. Si esto no se consigue este año 2022, estaríamos sin duda ante un fracaso colectivo, no solamente de asociaciones como la nuestra, que trabajan en el ámbito de la defensa de los derechos humanos, sino también en el ámbito de las instituciones y de los gobiernos. Yo quiero pensar que no va a ser así y quiero pensar que en los próximos meses se va a seguir avanzando en una solución definitiva. Señora Azcárraga, ¿qué le parece que el PNV haya decidido en esta ocasión no participar en la movilización? Bueno, el PNV habitualmente no suele participar en la manifestación esta de Bilbo ningún año, pero de cualquiera de las formas, respeto absoluto a esa decisión. De hecho, bueno, ha participado a la mañana en los actos que hemos tenido en el Palacio Euskalduna, pero en todo caso es absoluto respeto. ¿Y que prefiera trabajar el acuerdo político en vez de las movilizaciones para solucionar el problema? Ahora, yo creo que la experiencia que nosotros tenemos es que los gobiernos y los estados no se mueven por voluntad propia, hay que moverlos. Y se les mueve también desde la calle. Y todo es compatible. Es decir, nosotros no sustituimos con una movilización la labor política de los gobiernos o de los partidos. Nosotros simplemente somos complementarios con esa labor política que sin duda hay que hacer y que nosotros les animamos a hacerla. Gobierno central, pero desbloqueado un poco el tema de la Fiscalía de la Audiencia Nacional, que Pues si hay contactos y persiguen ese objetivo, pues me parece muy bien.
Nada más. Ikusi besterik ez, edabide Espainiarrek zenolako interesa agertu duten. Gaurko egun honetan, ikusi dituzue bertan edabide Espainiarrak eta albiste agentzia Espainiarren mikrofono ugari zirela, 11 telebista tartean zen, hori ere gure kolore propio hori ere nabarmendu da, eta Joseba Azkarragak modu inteligentean erantzun die kazetariei osagarriak direla, gaur Eusko Alderdi Jeltzaleak egindako adierazpen horien arira, ea mobilizazioak oztopo diren, gizarte zibilak egin beharreko ekarpena biziki garrantzitsua dela, eta azken galderaren arira, entzutegi nazionala aipatu dute kazetariek, ez hasteko osagaia elementua baita, Madrilen den salbuespenezko auzitegia. Legedia salbuespenezkoa aipatu izan dugunetan auzitegiak direlako horren atzean izaten direlak, eta juridikoki egindako edo jorratutako biden ondorio ere badirela euskal preso eta askoren egoeraren erantzule zuzenak. Egoera honetan, ez dakit lankideek Donostia edo Bilbora garamatzaten, bestela Baiona aldera ere ingo dugulako, bertan dugulako Pantxika lankidea zain, esaten digutenez, Bizkai aldera goazen Bilbo aldera, manifestazio burua ikusi dugu lehen, eta Aiara de Urreta, dagoeneko prest, Joseba Azkarraga eta BOH-aren adierazpenak entzun berri ditugu Aiara. Bertan, sarek gaur goizean Euskaldunan aurreratutakoa berretsi berri dute, eta zure atzean manifestazioko pankarta nagusia bidean leloarekin. Aiara da, Joseba Azkarragak eta BOH-ak adierazpenak egin berri dituzte eta gradu progresioen blokeoa askatzeko eskatu dute eta euskal preso guztiak Euskal Herriatzeko galde egin dute baita ere. Hemen atzean manifestazioaren pankarta dago, ikusten dezakezuenez, jendetza dago Bilbon, ez beste urte batzuetan bezala, baina jendetzan amari da eta euskal presoen aldeko aldarriak entzungai daude. Udan, Gran Biatik aurrera segitzen du manifestazioak beraz, laster izango dugu berri gehiago, Donostia aldera ere joko dugu laster, eta ondo iruditzen bazaizue, errealizazioko lantaldeak ere baimena ematen badit, Baiona alderaren joango gara, Pantxika Maitia kanaldudeko bidali berezia zain dugulako, aurreratu dizuegu, ekintzaileak bertan dituztelako, kanaldudeko, lankideek aurrera Baiona, aurrera Pantxika. Bai, arratsaldeon berriz, beti 11 telebista eta kanaldude elkarrekin mobilizazioen berri emaiten, eta horretaraziko dugu Baionan aspaldian bukatua dela, baina nire ondoan dituztala bi ekintzaile, hau baita gaurko berria Baionan ekintzaileen agerpena, eta ez dela gaurko mobilizazioa bururatze bat, baizik eta abiatze bat, dinamika berri bati bide bat irekiz. Eta hemen ditut nire ondoan Joana Arambur eta Xabier Manterola ekintzaileak, arratsaldeon eta ongi etorri, mil esker gure mikroetara turbildurik. Joana, zurekin hasten lan naiz, uste dut, ez balin ban naiz oker, baduela urte bat, xuxen, gaur, zure aita karzelatik atera zela, txistor. Beraz, nola bizi izan duzue urte hau? Bai, atera zen joan den urteko azaroaren 24an, orain dela urte bat etxean dugula preso, ez da, bai, kartzelatik atera da, baina ala ere eskumuturreko bat badu, poliki-poliki markak hartzen, kanpoko marka horiak hartzen, uste hor ikusten konturatzen gira, 30 urte ze kalte egiten duela ala ere bergizeratzeko gauza initz aldatu dira, eta ez da egesa egunero, baina poliki-poliki ari da eta. Baina esperantza sortzen du horrek beste familientzat agian, eta gaur aipatzen ditugu hemen, Jon, Jakes, Unai, 30 urte hauetan preso direnak, besteak ere, sakanabanatuak direnak karzela ezberdinetan, baina esperantza hori atxiki behar da, ala ere? Bistan dena, esperantza beti atxiki behar da, eta hortarako hor gira gaur egun, banan atera beharko ditugu denak kartzeletatik eta bai. Eta egin alafite. Hori seur. Xabier, ikusiz eta hemen errepikatua izan da behin baino gehiagotan, azkenean
hitzemaitea initz izan dela, Macron aipatu dugu, beste bake prozesua biztan dena aipatu dugula, esperantza bazen urratsak ginen zirela fiteago, baina dirudi frantses gobernuak geldotasuna nahiago duela. Beraz, erabaki da ekintzaile bilakatzea eta ekintzak antolatzea ondoko aste, hilabetetan, ez dugu sobera jakin, lehen itzordua eman da otsailaren 18an, baina zer da ekintzaile izaitea eta zer nahi duzue erakutsi edo egin horren bidez? Nahi dugu lortu ateratzeko presoak. Eta orain arte beki hitzekin, hitzeri eman dugu lehentasuna, ez da posible. Beste zerbait egin behar da, orduan hitzetik ekintzetara pasatuko gira. Eta ikusi zuen bezala, hainbeste jenea jadanik engaiatu da, pausu hori egitea, hainbeste eginen dute ere, eta gure helburua da, borrokatz ateratzeko presoak ere, ikusiz gobernuak ez dute nahi ezer entzun, orduan badakigula borrokako motak aldatu dira, gaur egun, eta badira autetxiak ere engainatuko dira, badira militanteak ez direnak, baina guk ekintzekin nahi dugu, ekintzekin ez, ekintzen bitartez, beste pauso bat eman, maloroski, esango nuken. Hain zuzen ikusi ditugu, ipatu dituzu andana bat zinez dela taula gainean, Anaiz Funusaz eta Jean-Daniel Elixirri mintzatzen ziren bitartean, eta ikusi ditugu aurpegi desberdinak eta dibidez autetxi ohiak, alderdi guzietakoak, moden, eskuin, esker, denetarik bazen hor, eran nahi du ere nolazbait gizarte zibila, baita autetxiek bat egiten dutela prozesu berri honekin. Bai, baina ere gobernuak ez du nahi entzun. Orduan bada arazo bat. Orain dela ezakizen bat urte, esango ginuke, abertzaleak, gaur egun denak, hemengo jende guzi gehienak eskatzen dute, edo ez dute onartzen hainbeste urte eta atxiki presoak, zergatik ez da posible. Eta esplikatzen duzularik kanpoan ekarrikan jenderi, eta hainbeste urte hor direla, eta noiz aterako dira, orduan horregatik hainbeste jende engaiatuko da ekintza horietan. Larogoi bat izen, jadanik badirela zerrendan, ekintzaile bezala emana dutenak hitzak, zuk ere joana horietan zira, desobedentzia urratsak izanen direla, eran nahi du ere prestirezela arrisku batzuen hartzeko, nola bizi duzue hori eta zer nolako urratsak izan daitezke? Nola ez, argiki badakigu ez dugula beste aterabiderik, aiete dela 10 urte baino gehiago izenpetua izan dela, eta ikusten dugu zinaz 10 urtez ez dela deus aldatu, ez dela deus aintzinatu, ez dela, eta orduan hitzetatik ekintzetara, eta bai, dituen kontzentegira arrisku edo, ezakitera ez daian arriskuak diren. Arriskuak izanen diren, hori da. Baina total, nahi baitugu atera presoak, bai uste dut nik gizarte zibilik guziak, abertzale edo ez abertzale, momentu batean, onartu behar dugula, gure herriarentzat sartu direla, eta herriak atera beharko dituela, eta orduan bai, gu eta beste hainitz ere espero dut lotuko direla. Eta bakoitzak eman dezakela pausu bat, bere moldean, izan elgarretara batze batean parte hartuz, idatziz edo beste. Eta otsailaren 18ko gomita egina izan da, luzatua izan da, ote dakizue, ez da hemen erana izan, pentsatzen dut ez dela ono eranen, zer eginen den txusen otsailaren 18an? Egingo da zerbait, otsailaren 18an, otsailaren 19an eta 20an. Nire ustez ez da ze ekintza egingo den importanteena, da jendea mobilizatzea bihar tigoiti egingo diren ekintza guzietara, denak badugu zer egin eta denak elgarrekin lortuko dugula. Ez dela bakarrik kantu bat hori. Mire esker handi bat, Joana eta Xabier, eta itzultzen gira bai,
Baionatik zueri hitza emanez, eta horretaraziz hemen, beraz, otsailaren 18 edo 18tik goiti izanen diren ekintza horien berri emaiten alko dugula ere, agian eskual preso edo guziak etxerat hurbildu arte. Beraz, zueri ekine. Eskerrik asko, Pantxika. Baionatik zuzenean entzun ditugu ekintzaileak, senideak ere bai, ez baita aztekoa, 30 urtez aita espetxean izan duen alaba, eta honezkero, herritarra ekintzailea ikusten duzu implikazioa handia izan dela, Ipar Euskal Herrian bake prozesua sustatzeko egindako ahalegina eta irudimena oinarri instituzioak inplikatzeko gaitasuna handia erakutsi duen gizarte zibila izan dela, baina blokeoeran egonda aurrera egiteko eta desblokeatzeko urratsak emateko asmoa eta erronka honezkero iragarria dutena. Lankidek Donostia edo Bilbora ez bagara matzate, abixatuko digute bestela. Aipatu dizuegu, lehen Herrerako irudiak bazirela historiara igaro diren irudiak, historikoak ere bai, baina gure historiaren parte badirenak honezkero, Herrera de la Manchako martxa hartan, Euskal Herritar askok eta askok jo baitzuten euren senide, lagun, auzokiden egoera salatzeko, eta nola ez, euren seme-alabak espetxe zituzten hainbat. Ama, guraso, emakumeek izan dute zaintza lanaren ikuspegitik baita ere, ardura handia eta zeresana ere bai. Berreskuratu ditugu zatitxo batzuk, bertan dagoeneko gure hartan ez diren, emakume indartsu eta historia honen parte ere badiren izen propioak egun badaudelako. Zarek moldatutako narrazio bat bezala, txaren obako ikuin bat bezala, zingeleen historio dotxu bat bezala, maite zaitut lastana. Irudi horretan, Maritxu Malas Etxebarria ikusi dugu Herrera de la Manchako irudi horiek, orain 31 urteko irudiak dira horiek, Donostiako egia auzoko bizilaguna eta semea urtez urte espetxe askotatik askotara joan beharrean izan zen emakumea, adoretsua, dagoeneko gure artean ez dagoena, hain zuzen ere bere semea, Jose Mari Dorronsoro euskal presoa, Iruñeko espetxean da, baina orain ez asko ez geroztik, izan ere, Mexikotik Frantziara estraditatuta, espetxe zigorra osorik beteta, Espainiaratu egin baitzuten, eta Espainian Puerto Santa Maria, Picassent, Madrilgo espetxeak, eta orain Iruñeko espetxea baitu momentu honetan preso egoteko destino, baina datu nabarmentzekoa dena 40 urte daramatzala espetxean. Eta irudio hauek berreskuratu nahi izan ditugu, eta miren, horretaz ere aritu nahiko genuke tarte batez bederen, honezkero motxiladun aurrak aipatu ditugulako lehen esan dugu. Lekuko hori ere belaunaldi batzuek bestei pasa behar izan dietela, baina garbi dago espetxe politika krudelena indarran jartzen den momentuan, espetxean dauden Euskal Herritar horien guraso eta gertukoek zama ikaragarri hartu zutela bere gain, eta hor emakumeen ekarpena handia izan zela, ez dira garai hauetako baliabideak gainera, garai hartan zeudenak, ez zegoen WhatsAppik, ez zegoen bestelako garrai horik, Andaluziara edo Parisa joateko bidaiaiek ez ziren edo Kanarietara, ez? Salto del Negro ezaguna, ez? Troitiño anaiak bertan izan zituztenak. Nola goratuko zenuke, ez dakit nola esan, irakurketa ez dugu matxista bat egingo, baizik eta zaintzaren ikuspegitik emakumeek egin duten ekarpena aitortu beharrekoa da, eta hori ukaezina da. Ez da hemen inorrei txapa botatzeko momentua, baina behar bada bai omenaldi txiki bat egiteko ordua, ez? Azkenean, ator mutiletxera abesten zen, preso gehiena gizonezkoak ziren, emakumezko batzuk ere bai, baina bisitara joaten ziren gehienak, bai gizonezkoak edo bai emakumezkoei emakumeak izaten ziren. Eta emakumeak askotan hartzen zuten zama izugarria. Nik Tenerifera lehenguso ikustea joan izanean emakume bat ezagutu nuen, eta beak senarra zuenan, eta esaten zuen, beak egin zezaken lan bakar
Renetan garbiketa lana zela, oso argi esaten zuela, garbitzen zuen etxe haietan, hilabetero aste bat oporrak behar ditut. Hilabetero aste bat hartzen zuelako opor Tenerifera joteko bere senarra ikusi ahal izateko. Bere senarrak bisita hori zulako Euskal Herriarekin lotura bakarra. Orduan ez zeuden deiak baimenduak, orduan ez zegoen beste bakarrikan kartak idatziz edo olakoak. Eta zuk aipatu duzu, Egiako Maritxu, eta ni pixkat gogoratu nahi nuen, preso askorentzat edo senide askorentzat ama izan du diren emakume hoiek, ez? Ez dutenak huts egin bisitetara, bizi izan dutenak oso bizimodu gogorra, ez? Azkenean sakabenek eta politika hasi zenean eta horrela emakume hoiek hartu zutelako konpromiso personal izugarri bat ez huts egiteko bisita horietara, eta, ekarri nahi izan du ditut bi adibide, nik uste dut aurpegiz ere askorentzat ezagunak direnak. Bata da Blanca Antepara, Iñaki eta Josu Ormaetxearen ama, hau Josepa Arregi da, Josepa Arregin argazkia dagoenez, Josepa Arregi izitze egingo dugu, hizketan dago, Jesus Mari Zabarteren ama, eta Hego Ameriketan borrokan hildako Pakito Arriaran, Arriaranen izeba. Emakume hau hor dotore jantzita dago, naiz eta atzean eduki aldarrikapen kartela handi bat, baina nik emakume hau beti ikusi dut etxerateko zapia lepoan jarrita, ez? Ez zuen inporta, ikusten zitzaion, osasunez dagoeneko makalduta zegoela, baina beti zegoen eskatzen zitzaion tokian, prentsaurreko, ez da gizar, edo zein tokitan, bisita guztietara joaten zen, espetxe guztietan, beti tinko arrotasunez agertzen zen. Hemen beste bat dago, eta aipatu nahi nuen Blanca Antepararena, lehen esan dezulako Herrerako martxa, ni behin Blancarekin bazkaltzeko aukera eduki nuen, izugarri kontalari ona zen emakume bat zan, eta kontatzen zituen bi anekdota. Horietako bat zan, Herrerako martxa abiatu zen, 74ean edo aurretik presoek egin zuten txapeo luze bat, hilabeteak egon ziren, bere ziegatik ateragabe, dutxatzera ere ateragabe hilabetetan egon ziren, planto egin zuten eta bisitak ukatu zitzaizkien, baina hasi ziren autobusak, senideen autobusak, joaten Herrerara, naiz eta jakin ezingo zutela sartu. Oihu egitera, animoak ematera, esatera zuekin gaude, naiz eta ezin zaituztegun ikusi. Txapeu hura bukatu zenean antolatu zen nazio mailako zea bat, Herrera de la Manchara martxa bat. Haietako txapeo, haietako asteburu batean, Blanca Anteparak esan zion Guardia Zibilei, ez zieten uzten autobusei hurbiltzen, nazkatu ziren nonbait, senideak araino hurbiltzeaz eta astebururo oihuka egiteaz, kontatzen dute preso batzuek, halako batean, aste egunez, umeak oihuka. Euskal presoak Euskal Herrira, ez orduan gora eta militarra eta oihuka. Zein da oihuka eta ziala kartzeleroen semeak, nola, astebururo entzuten zituzten oihu haiek, ikasi egin zituztenak eta euren jolasetan errepikan zituztenak. Asteburu batean Blanca Antepara joan zen ara eta esan zien Guardia Zibilei beak bisita zula eta eskubidea zula sartzeko. Esaten, señora, que no están permitidas las visitas. Eta Blanca Antepara, baiez, beak eskubidea zula bere semea ikusteko, que a ella no le iban a prohibir, orduan denak autobusetik jetxearazi zituzten, señora, pase usted. Ez, alako zeak emena zuen emakume honek, azkenez Guardia Zibilak aspertu eta emakumea txoferrarekin bakarrik lortu zuen autobusarekin hurbiltzea eta txoferraren baimenarik gabe bozina jotzen hasi zen Guardia Zibilak bere bila etorri eta eraman zuten arte. Eta beste behin, deitu zioten Baionan prentsaurreko bat ematea. Baionan goiz batean prentsaurreko bat ematera. Eta esan zioten, joateko, beha urbinakoa zen, eta gidatzen zuen 80 urteekin noendikan gidatzen zituen. Eta hartu zituen gazte batzuek. Baina bazekien muga itxita egongo zala oso kontrol zorrotzak zeuden nonbait. Eta orduan gazteaiei esan zioten, que habían hecho autostop, que se iban de compras, y que habían hecho autostop. Eta haietako gazte bat urduri jarri eta hanka sartu zuen. Eta gazteaiek mugan utzi, eta bea prentsaurrekora joan egin zen. Osea, egin zuten bere bizitza preso haien babeserako
eman zuten, ez? Eta, bueno, guztiok eman behar dugu zerbait batzuek dena eman ez dezaten, ez? Blankaren semeak eman zuen bezala, Blankak bizitza osoa eman zuen, bere taberna izan zen guztientzat aterpe, edo zertarako deitzen zitzaionean Joseparen kasuan bezala beti prest zegoen, eta, bueno, nahi nola pait, omonezko historia txiki hau kontatu iruditzen zaidalako sufrimentuaz eta relatoaz ari geranean asko dagoela oraindik sendatzeko. Errelato horrek oraindik ere lanketa eta dedikazioa, akaso museo bakarrik ez, bestelako ez, lanketa eta espazioak ere beharko dira. Edo nola ere, herrita ingo didatez, bagoaz Donostia aldera, Udane Arbeo lankidea zain dugulako bertan, ikusten dugu honezkero Donostiako Bulebarrera aldu dela manifestazio buruan, Gipuzkoako hiriburuan, Lastar ekitaldea pentsatzen dugu, aurrera Udane? Baizuk esan bezala, jada bulebarren aurkitzen gara, udaletxera heltzear gara eta hementxe eman diote amaiera gaurko manifestazio honi bertan adierazpenak emango dituzte, Amaia Sarasola etxerateko kideak eta Gurutz Sanzberro sareko kideak, beraz, itxaron egin barko dugu, bitartean ikusi dezakegu, jendetza bildu dela Donostian gaurko manifestazioan eta denak etxerako bidean nahi dituzte euskal preso guztiak. Hori beraz, Donostiako hiriburuan ez, esango du da, Gipuzkoako hiriburuan, manifestazioa honezkero azken metroak egiten ari dela eta bertan ekitaldiare zuzenean eskaintzeko asmo ere badugu. Bilboko ekitaldiare Laster da hastekoa, irudi zenbaitzuk baditugu honezkero, ekitaldi hori hasteko Oholtza gaineko azken kontuekin dabiltzala ikusten dugu, tartetxo bat badugu oraindik. Carlos, Mireni entzun diogu, ez? Errelatuak egia da, norberaren errelatua edo behintzat inguruan komunitatean bizipen gogorrak daudela, oraindik ere indarrean segitzen duen salbuespen egoera horri dagokionean. Carlos, gero galdetuko dizut. Bilbora joan barra daukagu eta zuzenean, sare herritarraren gaurko mobilizazioko ekitaldia Bilbon. Nork errepideetakoak, nork espetxekoak. Eta konturatu orduko gelditu da denbora, malko gorriak. Noiz arte iraungo dugu zauri zaharrak ezin itxiz. Denon bihotzak hautsita, impotentziz ezinduta. Noiz arte egongo gara kondenatuta larun bat ilunetara. Amorratzen hau, urduri gogoratzen dut, berriz ikaratzen naiz. Naiz ez dugun inoiz espero, dator egunero. Gure beldurren artetik, gure barren barrenetik. Zu non zauden pentsatzeak, samindu eta gorrotoz betetzen hau. Zenbat negar, eta zenbat min, zenbat gau lo egin barik. Zenbat mosu eman gabe, eta zenbat hitz esan gabe. Paradisua agindu diguten arren, basamortura sartu gaituzte. Baina aspaldi ikasi genuen itxaropena ezin dela giltzatu. Gure bihotz minduetan libre da. Bizetako mosuetan, umeen irribarretan, hainbeste maite ditugun zure begi tristeetan. 1000 aldiz ezien artetik maitea, 1000 aldiz etxera itzuli nahi zubarik, eta jadanik ez dut nahi agurrik. Etxean behar zaitugu, gurekin behar zaitugu. El nazazu eskutik hau buka bitartean. Eta behar diren galderak egitean, ustel usainak dena estaltzean, erantzunen beldur dira, giltza denak haienak direla diotenak. Baina oker dabiltza, haiek atekoa dute, besteak gureak dira, giltza gehienak geureak dira. Ireki begiak, jaiotzear dagoen egun berrirako, jarri gaitezen zirrikitutik arago begira, zarraiatik aragoko argira, gure bidean, urrundu gintuenak,
berriz batuko baikaitu. Ez dizen Artolaren hitzak ziren horiek, 2013an atera zen, aita espetxetik, eta espetxean zela ezagutu zuen. Zaila egin zitzaion, bere lekukotzak alaxe zion, zaila egin zitzaiola aitaren etxeratze prozesua ere, ezta? Motxiladun aurren errelatoa ere horretan oinarritzen delako, kartzelara ohitu eta gerora bizi berrira ere ohitu beharra dutelako. Mesedez, etorri zaitezte aurrekaldera, oraindik badago eta atzean jendea sartzen ez dena, eta hemen nahiko leku badaukagu, eskertuko genizueke lasai honuntza etortzea eta lekua egitea atzean. Nik hauen. Eski bandik alantazu bat. Eskerrik asko. Bilboko, Baionako eta Euskal Herriko ehunka herritako kaleak bete egin dira. Euskal presoen eskubideak errespetatzea aldarrikatzen duten milaka pertsona batu dira. Horrek unkitu egiten gaitu. Herri solidarioa gara eta erakutsi egiten dugu. Horregatik berriro ere sare herritarrak eskerrak eman nahi dizkizue hemen egoteagatik. Ez gabiltza gure alboan, gurekin batera bidea egiten ari denari begira. Berdin zaigu zein ideologia duen, edo zein alderditakoa den. Garrantzitsuena, giza eskubideak elkarrekin defendatzen ari garela baita. Horixe da bizikidetzan eta justizian oinarritutako jendarte bat lortzeko eta gatazkan, anzturan eta gorrotoan ainguratuta geratu gabe aurrera egiteko bidea. Indarkerien zikloa itxi nahi dugu benetako baketzearen, bizikidetzaren eta konponbidearen aldeko bidea eginez. Berriro gertatuko ez dela bermatuko duen giza eskubideen eta bakearen kultura ardatz hartuta. Ezin dugu onartu eta zaila egiten zaigu sinistea, etaren indarkeriarik gabeko hamarkada luze baten ondoren, oraindik ere oinarrizko aldarrikapen bat defendatu behar izatea. Espetxean ezarritako zigorra betetzen ari diren pertsonak eskubideen subjektu direla. Hala dago ezarrita nazioarteko itunetan, Espainiako konstituzioan, legeetan eta xedapenetan, eta ezin dira izan sistema politiko judizialak gauzatutako mendekuaren pertsona bahituak. Ya son 33 años de política de dispersión, de política de alejamiento y décadas de régimen de excepción contra los presos y presas vascas. Y hoy esta situación aún continúa, aunque podamos decir que hemos avanzado, que con la ayuda de todos y todas hemos conseguido que las cárceles de Andalucía, de Levante o de Galicia dejen de albergar a presos y presas vascas. Hoy aún, cada fin de semana, son muchos los familiares y con ellos menores de edad y personas de edad avanzada al volante de su vehículo por las carreteras de Aragón, de Castilla, de Asturias o Madrid, o por las carreteras francesas exponiéndose a accidentes. Tenemos que terminar con esta situación. Todos los presos y presas tendrían que estar en Euskal Herria, tanto por razones de derecho como porque tras la transferencia de la competencia de prisiones cabe un seguimiento positivo y humanitario conforme a pautas de comportamiento respetuosas con la legalidad que la propia sociedad vasca se ha dado a sí misma en protocolos de gestión penitenciaria. Creo que es el momento de recordar que hoy, justamente hace 100 días, fue transferida la competencia de prisiones a la Administración de la Comunidad Autónoma Vasca. Continuamos a la espera de que nuevos criterios de actuación
tendentes a la aplicación de una política penitenciaria humanizada y respetuosa con la legalidad, se conviertan en realidad y que al mismo tiempo reclamen su aplicación mediante el traslado general a toda la ciudadanía vasca encarcelada. Todos y todas tienen que estar aquí. Confiamos en ello y si así no fuera, no nos cansaremos de recordarles que una verdadera paz necesita de audacia, necesita de humanidad, necesita de respeto a la legalidad y también de compromiso con la libertad. Gogoratu nahi dugu ere, blokeatuta daudela gradu progresioak eta espetxe baimenak. Euskal presoen erdiari baino gehiagori espetxeko 3. graduan eta baldintzapeko askatasunean egotea badagokio ere. Gaur-gaurkoz, 11 preso baino ez daude egoera honetan. Beste batzuen kasuan, ezkutuko bizi osorako kartzela zigorrak betetzen ari dira. Espetxe batzuetako tratamentu batzarrek gradu progresioak edo espetxe baimenak onartu arren, Auzitegi Nazionalak fiskaltzaren bitartez errekurtsoa jarri eta hainbatetan 3. graduan zeuden presoak espetxeratu egin dituzte, 2. gradua ezarriz. Jokabide hori salbuespen erregimen bati dagokio eta oso urrun dago justizia proportzionatutik eta espetxe sistema integratzailetik. Gogoan izan behar dugu 2018ko ekainean Espainiako gobernuko presidenteak publikoki iragarri zuela salbuespeneko espetxe politika honi amaiera emateko erabakia. Bada, 3 urte baino gehiago igaro dira eta egoera konpondu gabe dago oraindik. En cualquier país democrático del mundo, el 10º aniversario del fin unilateral, en este caso, de los atentados de ETA, hubiera servido para pensar en términos de diálogo, de reconciliación, de convivencia, de justicia ordinaria reparadora y también de esperanza. El Estado español, que ha tardado 45 años en sacar a un dictador de un mausoleo y que no investigó ni purgó los miles de crímenes del franquismo y del posfranquismo, sigue empecinado en la impunidad de millares de crímenes de lesa humanidad, mirando solo hacia un lado y alentando el fantasma de que ETA sigue viva, sin más objetivo que socavar derechos y libertades. Tampoco olvidamos en este acto a todas las víctimas de todas las violencias generadas en nuestro pueblo. Les debemos respeto, les debemos apoyo, les debemos reconocimiento y solidaridad en su sufrimiento. Esta debe ser la forma de avanzar en la convivencia con sendos ejercicios de empatía por parte de todas y todos y, sobre todo, con responsabilidad. Esta mañana hemos tenido la oportunidad de compartir esta reflexión con varias víctimas de diversas violencias, con quienes han participado en la mesa redonda, como con quienes han estado entre el público. Les queremos agradecer una vez más su compromiso y su ejemplo. Este es el camino a seguir. Ez dugu privilegiorik eskatzen, justizia eskatzen dugu. Justizia letra handiz idatzia. Eta hau, bidea elkarren ondoan egiten badugu baino ez dugu lortuko. Euskal Herriko arlo politikoan, sindikalean, sozialean zein instituzionalean lanean ari garenok elkar koordinatuz baino ez dugu lortuko. Giza eskubideak aldarrikatzen ari gara. Ez dira aldarrikapen politikoak. Herritar gisa dagokigu eskubide horiek defendatzea. Ezin baita eraiki gizarte adiskidetu bat zigor oinarri bidegabe eta mendekari batetik abiatuta. Eta gatazkaz edo desadostasunez betetako hainbeste hamarkadek eragindako zauriak eta ondorio txarrak sendatu gabe. Bide hau lehentasunezkoa izan behar da erakunde politikoentzat, eta baita guretzat ere.
Bizikidetzarako, bakerako eta etxerako bide honi bultzada ematen jarraitzeko eskatzen dizuegu. Jarrai dezagun pausoka elkar bizitzarako, bakerako eta etxerako bidean elkarrekin. No exigimos privilegio alguno. Estamos reivindicando derechos humanos. Su defensa nos compete como ciudadanía porque no se puede construir una sociedad reconciliada sobre una base punitiva, injusta y vengativa, y sin sanar heridas y secuelas tras tantas y tantas décadas de confrontación y desencuentro. Y ello debe de ser una responsabilidad prioritaria no solo para las instituciones políticas, sino también para todos y todas nosotras. Os pedimos que sigáis empujando en este camino hacia la convivencia, hacia la paz y hacia el regreso a casa. Elkarrekin lortuko dugu. Eskerrik asko. Bilboko manifestaldiaren mobilizazioaren edo deialdiaren bukaera ekitaldian entzun berri ditugu. Joseba Azkarragaren hitzak bukatu berri beraz, Bilboko ekitaldia, Donostiako irudiak ere pantailan baditugu. Donostiaran jo aurretik baina, Carlos Renedori eskatuko diot lehen impresio bat, behintzat, ez dute gauza berririk esan, adierazpenak ere entzun ditugu, manifestazio erdialdean, goizean Euskalduna Jauregian, hala eta guztiz ere, Joseba Azkarragak indar berezia ere egin du errelatoari tarte eskainiz, giza eskubideen urraketan larriak gertatu direlako, Euskal Herrian bizi garelako, ez dugu ahaztu behar ere ze erregimenaren ondorio den estatuan bizi garela. Ez dakit, zenolako inpresioa, lehen balorazio bat? Nik moduztute hiru elementu erla aipatzeko. Lehenengoa, esatea, Josebak esan du 10 urte eta gero, oraindik gure herrian dagoen mobilizazio handiena presoen aldeko mobilizazioa dago da. Gaur egunera, 10 urte eta gero, Euskal Herriko jendarteak nahi du presoen afera konpontzea. Bakoitzak heldu aldion eskuin aldetik, beste batzuk politikoki, horrekin pausu batzuk emongo dielako, baina hori uste dute dela elementu bat oso garrantzitsua. Badago pultso bat jendartean, eta oraindik mantentzen den, eta hori ez da errezare mantentzea, eta milaka pertsona egotea gaur egun ere kalean honekin. Bigarrena, esatea, nire ustez, elementu nagusia dela ere bai, hartaz gori esatea bada garaia ja, hau konpontzeko. Uste dut Baionako diskurtso asko sargiagoa izan dela, bada garaia eta ez badutena guk hartuko dugu beste konpromiso bat. Hemengo kasuan beste modu batean, baina bai uste dut diskurtsoare bai pizka batez, jaipatu dela estatu batean nun, oraindik ez dituzte konpondu frankismoko kontu batzuk, oraindik daude eskatzen ez duten nahi pausu, bada momentua jare bai hau konpontzeko, eta nik esango nuke gero hirugarren elementu bezala, espetxe politika honek atera da, sufrimendua sortzen du. Ondorio laboralak, ondorio ekonomikoak, ondorio pertsonalak. Ze bidean 16 lagun galdu dute bizitza, hain zuzen ere, espetxe politika honengatik eta ahaztu barik, barruan dauden militanteen egoera eta ondorioak ateratzen direnean, eta gogorra dela egotea 30, 40 urte horrelako horretan. Eta horrekin esan nahi duana da, agian, errelata honen bataia mugitzen garenean, beste iraganeko beste sufrimenduak konpondu halko dira, ikusi halko da nola egin alda, hori arintzeko, eta baina gaur egun sortzen den sufrimendua, hori moztu behar daia. Eta hor nik uste badaudela ardura politikoak. Gaur egun indarrean mantentzen duena espetxe politika hau, badauk ardura bat. Eta dago sufrimendua, sufrimenduaren oinarritutako politika bat bultzatzen. Eta uste dut
Hori egon badela mai gainean. Sostengatzen duena politika hau, badauka ardura bat sufrimenduan ere bai. Eta hori uste dela elementu garrantzitsu bat ere bai, hartzeko jendarte moduan konpromiso bat, mozteko egoera hau. Bide horretan, Miren, ikusten duzu gaitasunik baduela, momentu honetan estatuak, ze ez dugu ahaztuko, estatu buruak oraindik ere izaten segitzen duela, eredentzian semea izan da ere, Frankok berak izendatutako militar batek, ahaztu egiten zaigu batzutan. Estatuak badu nahiko kompetentziari gaitasunik puntu horretara iristeko ere, ze badirudi muga batzuk ere badaudela, ezta? Lehen Carlosek esan du benetako agintea gobernuan dagoen partidotik haratago dagoela, ez? Gu hegoaldean bizi garen asko zentratzen gera, estatu espainiarran gertatzen dena, baina ez dezagun ahaztu estatu frantsesa aspalditik Errepublika den estatu frantsesa izan zala intzindari sakabenaketa politika aplikatzerakoan, presoei bakartze politikak ezartzerakoan, ez dela inoxente, ez dula inoxente jokatu Euskal Gatazkan, eta oraindik ere blokeo hori mantentzen ari dela. Hitz politak esan bai, baina gero gauzatzeko orduan ez dela gertatzen. Egia da, agintean dagoen partidu horrek bere mugak ditu. Badaude egitura batzuek oso inertzia handiak dituztenak, aspalditik datoztenak eta mugitzea izugarri kostatzen dena, baina horretarako da ezinbestekoa mobilizazioa. Negoziaketak, sukalde lanataz eta haratago ezinbestekoa da gizarteak etengabe kalean eskatzea. Ezinbestekoa da mobilizatzea. Horregatik niri iruditu zait, Baionan egia da, Baionan egon den iritsi direla aktore oso ezberdinak jarrera amankomun bat mantentzera eta oso pausa ausartak egin zituztela, armagabetzearekin adibidez eta horrela, eta horrek baliabideak emate dizkizula olako erabaki konplikatuak hartzeko, baina egia da, tamalez, agintea ez dagoela bakarrik gobernatzen duen partiduetan. Agintea beste esfera batzuetan dagoela eta sistema oso baten mugitu arazi behar dela. Nola ere pulsu bat badagoela ukaezina da, pulsu horretan egia da, errepublikako aginte bat dagoela alde batean, eta bestean berriz oraindik ere frankismo usaia darion egiturak eta instituzional oso bat eta bereziki juridikoa ere bai, kasu honetan eragin zuzena duena, baina pulsu hori egon badago, ikusi besterik ez, Espainia mailako edabidetan eta hainbat bozera maila politikok ez, zenolako zentralitate beharra baduten desegindako erakunde izanik ere eta erdigunean behin eta berriz jartzeko halako aldaketak oztopatzerako orduan. Edo nola ere, pulsu hori egon badago, mobilizazio eguna da zentzu horretan, gizarte zibilak pulsu horretan bere ekarpena egiteko, eta herrieta egin aurretik, Bilbo aldera joko dugu, Aiara deurretan, bertan zain dugulako, ekitaldia bukatu berri, Maialen Iriarterekin da, Aiara. Aurrera. Aurrera, Aiara. Kaixo bai, Madalen Iriarte, EH Bilduko bozera mailarekin gaude, jendetza bildu da Bilbon, eta Euskal Herriko hainbat tokitan ere. Bueno, kaixo, gabon, iaia, arratsaldeon? Arratsaldeon edo gabon, bai. Bueno, zergatik uste duzu edela garrantzitsua manifestazio honetan parte hartzea EH Bilduk bat egin du manifestazioarekin? Bueno, nik uste dut herritarrak bereien aldarrikapena eta hainbat urtez kalera ekarri dugun aldarrikapena kalean egotea oso garrantzitsua dela, ezta? Gaur hemen bertan esan da, behin eta berriro, giza eskubidez ari garela. Euskal presoen giza eskubidez ari garela. Herri honetako elkarbizitzaz eta bakea eraikitzeaz ari garela. Eta elkarbizitzea eta bakea eraikitzeko, nik uste dut, Euskal Herritarrek zeresan handia daukatela, eta momentu garrantzitsuetan gainera oso parte hartze aktiboa eta erabakigarria izan dutela. Eta ez dugu guztia errepasatuko, baina uste dut begiratzen balin badiogu gure gertuko historiari horrela izan dela, ezta? Eta nik uste dut herritarren ahotsa kalean egotea edozein aldarrikapenetarako beti dela garrantzitsua, eta Euskal presoak Euskal Herrira ekartzeko eta euren eskubideak bete daitezen aldarrikatzeko eta salbuespenezko gartzela politika alde batera utzi eta ohiko gartzela politikarantz urratsak emateko jendearen arnasa beharrezkoa dela.
2022 agian urte garrantzitsua izan daiteke, euskal preso batzuk gerturatu dituzte, beste batzuk Euskal Herriratu, baina oraindik gradu progresioen blokeoa dago, askatu daiteke euskal preso guztiak Euskal Herratuko direla uste duzuen? Begira, bai Espainiako estatuak eta baita Frantziako estatuak erabaki beharko dute estatu demokratiko izan nahi duten edo mendekuzko kartzela politikak egin nahi dituzten. Eta hori, kartzeletako giltza bezala ez dago gure esku, ez dago Euskal Herriaren esku, ez dago Euskal Herritarron esku. Guk lanean eta borrokan jarraituko dugu, hain zuzen ere euskal presoen eskubideak bete daitezen, Euskal Herrira ekar ditzaten, eta edozein presok duen edozein baldintza arrunt beraien ere izan ditzaten. Hori izango da gure lana, eta zentzu horretan, korapilo horiek askatzen saiatuko gera etengabe gure lanarekin, ez da, bai graduen progresioan, bai 3 laurdenak beteta dituzten presoen kasuan, bai gaixorik dauden presoen kasuan, salbuespenezko gartzela zigorra alde batera utzi, salbuespenezko gartzela politika alde batera utzi, eta presoak Euskal Herriratzea sekulako garrantzia handiko kontua izango baita herri honen elkarbizitzarako eta herri honen baketzerako. Eskerrik asko. Zuei mila esker. Ondo izan. Eskerrik asko. Maialen Iriartek egindako adierazpenak entzun berri ditugu, ez dakit Eusko Alderdi Jeltzaleak egindako goizeko adierazpenei buruz zer iritzi duen Iriarte Andereak, ez dakit moztu duen eten den konexioa. Itxoin, galdetzen didate, EAJak gaur goizean egin dituen adierazpenen arira, zein da EH Bilduk duen iritzia? Nik uste dut gaur ez dela konfrontaziorako eguna, gaur dela guztiok batera geure indarra kalera ekarri eta euskal presoen alde aritzeko eguna, izango dugu denbora Eusko Alderdi Jeltzaleak gaur kaleratu duena ongi aztertzeko eta dagokion balioa emateko. Nik uste dut gaur milaka eta milaka pertsona kalera atera direla eta milaka herritarren borondate hori argi geratu dela eta borondate hori azpimarratzeko eguna dela uste dut. Guztiok azpimarratu nahi izan dugulako presoen eta pertsona guztien giza eskubideak bete behar direla. Gaur goizean Euskalduna Jauregian egin den ekitaldian biktimak entzuteko aukera izan dugu, ezta? Eta, violentzia ezberdinetako biktimen ahotsa entzuteko aukera izan dugu, eta nik uste dut zutabe garrantzitsuak direla. Biktimek eskatzen duten egia, aitortza eta erreparazioan aurrera egin behar dugu, eta aurrera egin behar dugu salbuespenezkoak diren egoera guztietan. Eta hori egin beharko dugu instituzioetan, egin beharko dugu era diskretoan, egin beharko dugu era publikoan, egin beharko dugu legebiltzarreko eztabaidetan eta nik uste dut kalean ere egin behar dugula. Euskal Herria Bilduren ustez, edozein aldarrikapenen aurrean kaleak eta herritarrek kalean izan behar duten ahotsak garrantzia handia dauka, baina nik batez ere gaur balioan jarri nahiko nukeena da, milaka eta milaka herritarrek kalera irtenez, euskal presoen alde egin duten aldarria eta gaur horretarako eguna dela uste dut. Eskerrik asko, Madale, hala da, milaka lagun kalea atera dira, eskerrik asko eta ondo izan. Mila esker zuei, eskerrik asko. Ederki Aiara, eskerrik asko eta Donostia aldera egingo dugu. Gero arte. Horiek beraz, Maialen Iriartek, Euskal Herria Bilduk, Eusko Legebiltzarrean duen bozeramaileak esan berri dizkigunak, Eusko Alderdi Jeltzaleak gaur egindako adierazpenetan ez du behintzat polemikara sartu nahi izan, gaur balioan jarri du, batzeko eguna dela, eta gaur goizean Euskalduna Jauregian biktimen ahotsa entzuteko ariketa zela, protagonista eta arratsaldean berriz gizarte zibilaren mobilizatzeko unea baita ere. Donostia aldera goaz, Udane Arbeo lankidea bertan dugu, honezkero bukatu baita, Gipuzkoako hiriburuko manifestazioa, Udane Arbeo, gaur arratsaldeko kontakizuna, aurrera. Zuk esan bezala amaitu da ekitaldia, bertan izan dira Euskal Herritar asko eta kaleak beteta ikusi ahal izan ditugu Euskal presoak etxeratzeko helburuarekin eta Euskal presoen eskubideen alde
eginez. Bertan irakurketa egin dute Sareko eta Etxerateko bi kide, Gurutz Zanzberro eta Amaia Sarasola kideek, eta herritar horiek guztiak eskertu dituzte honaino hurbiltzearren eta adierazi dute datorren urte honetan ere urratsak ematen jarraituko dutela. Horregatik gaur adierazi dute salbuespenezko espetxe politika bere ertz guztiekin eta gehiago luzatu gabe bertan behera uzteko aldarria atera nahi izan dutela gaur kalera. Udane Arbeo, eskerrik asko, gaur arratsaldean zehar bildutako jendetzaren irudiak ere jaso ahal izan ditugu, izango dira mobilizazio gehiago ere, baina gaur behintzat Donostiako hiriburuan egindakoa bukatu da. Edonola ere, Udane Arbeok lehenago ere aipatu digu, hainbat izan direla, gaur Euskal Herriko geografian zehar antolatutako mobilizazio ezberdinak. Gaurko arratsalde honetan bilduko ditugun irudien bildumatxoa ere izango dugu, hori aurrerago izango da. Momentuz baina ikusita Bilboko manifestazioak eta ekitaldiak honezkero berak egin dituela, Donostiakoak ere bai, laster joko dugu Iruña aldera. Bide horretan aipatu nahiko genituzke, besteak beste, gaur arratsaldean zehar, Iruña inguruko herri eta auzoetan egindako mobilizazioak, okerrez banaiz, errealizaziotik kontrakorik esaten ez baldin badidate, irudi horiek prest ditugu, ikus dezagun, gaur arratsaldeko 7:00 Baratxurien plaza horretatik, Iruñeko aldezarretik abiatuko den manifestazio horren atarian, Iruña herrian egindako mobilizazio horien bilduma prest dugula. Daude oraindik euren osasunerako eskubidea urratua dutena. Eta zer esanik ez, adindua diren presoen edota auxiliadun haurren eskubidei dagokienean. Salbuespen legedia erpin asko ditu eta Atarikoa izan da hori, sare sozialen bidez edo nola ere badakizue, han eta hemen gaur dozenaka izan direla elkartaratzeak eta ekitaldi ezberdinak, oraindik ere egunak aurrera gehiago emango dizkigun arren, Miren Legorbururi galdetuko diote Iruñan arratsaldeko 7:00 hitzorduri zeren arira jarri duten. Zuk zure teoria baduzu, batu duzu. Nik uste dut nazio mailako deialdia denean ordu bat adosten dela, baina gero deialdiak egokitu egin behar dutela herri bakoitzara. Baionakoa hirutan eginda, Baionan ohitura delako gauzak lehenago egiteko, lehenago etxeratzeko, eta niri ondo iruditzen zait. Eta Iruñan egiten da, eta niri larunbata baterako zer nahi duzu esatea. Bilboraino joan behar baldin badezu eta gero itzuli, 7:00 baldin bada manifa, berandu itzuliko zea, baina bestela zure auzoan baldin bada askoz ere ordu egokiagoa iruditzen zait. Larunbata da, jai duzu, ez duzu lanera joan behar, siesta egiteko denbora emateizu, joaten zea manifara eta gero lagunekin pote bat hartu dezakezu. Askoz ere humanoagoa iruditzen zait, eta orduan, horixe aitortu dut bestiek gabe, iruditu zaidala Iruñakoen deialdia zentzuzkoa dela. Guri ez dakit, Baionakoek ez dakit entzungo ziguten, lehenago etxeratzen direla ez dakit nik, hori horta izango den, goizago otorduen antolaketa beste bat izango da, donola ere, tartetxo bat hartuko dugu, laster Iruña aldera jo behar dugu, gauza bat gogoratu nahiko genuke, Baiona sari garen honetan, nazionala izan zen deialdia, baina nazioartera jota. Parisen Euskal Herritar ugari biltzea lortu baitzen, orain ez asko, eta goazen berreskuratzera irudi horiek ez baita aztekoa Errepublikaren hiriburuan presoen, errefuxiatuen eta IESean joandako herritarren eskubideak eta egoera bideratzeko aldarrikapenak etzulako edonor bere horretan utzi Parisen, ezoiko irudia, behintzat utzi genuelako euskaldunok Parisko karriketan.
ezazu, denek baina begira ezazu, denak bera komika badator, denek baina oro, korrika, tibidaba, korrika. Euskal presoa! Etxera! Euskal presoa! Etxera! Ikusi duzu, bertan euskal musikariek ere protagonismoa bazutela Parisen, nora joango tegara bagu kantatu gabe? Bueno, guazen berriz ere, Herrerari tartetxo bat eskainiko digu, ze bestela Carlos eta Miren hemen izango ditut lan gehiegi egiten, ze tartetxo bat badugu oraindik. Iruñeko mobilizazioa noiz hasiko zain, guazen Herrerako beste tarte batzuk berreskuratzera. Autobusara biatzen naizen bakoitzean, maite zaitut, bida ikustu horretan, loak ezin hartuz. Maite zaitut, nire azten herri batean, kafe estean zerakoan. Maite zaitut, ornamistak ikusten eta zenbakia ematen diratzenean. Itzultzean, liburuak du bezain azter, doak hartzen dauzuek ere itxeko amets. Eta metxeta, maite zaitu lastara, Xabierren olerki, obsesibo bat bezala, Xarrek moldatutako narrazio bat bezala, Xarren omabako ikuin bat bezala, Mikelen historio doltsu bat bezala, maite zaitut lastana. Maite zaitut, karneta erakusterakoan biatzen nauten bitartean. Maite zaitut, tiketak narratuetan eserika itxaroten dudanean. Maite zaitut, agertu eta begiekin dena dierazten diraztunean. Maite zaitut, zure eskuei dutu beharrean izango dira perekatzen dudanean. Itzultzean, liburuak du bezain azter, doak hartzen dauzurek ere iteko amets. Eta metxeta, maite zaitu lastara, Xabierren olerki, obsesibo bat bezala, Sarrek moldatutako narrazio bat bezala, Xaren omabako ikuin bat bezala, Mikelen historio doltsu bat bezala, maite zaitut lastana. Maite ditut, bizitzak irauten duen 55 minutuak. Zerra jautxak, beste jabete ikusi gabe gogorarazten didanean. Beste kanta, ere idaztezake, baina nahiako dut nekatu egotea. Ezabia, nekatzen ez zaituena, beste amaika bizerretik asko ditu. Itzultzean, liburuak du bezain azter, doak hartzen dauzek ere iteko amets. Eta metxeta, maite zaitu lastara, Xabierren olerki, obsesibo bat bezala, Xarrek moldatutako narrazio bat bezala, Xaren omabako ikuin bat bezala, Mikelen historio doltsu bat bezala, maite zaitut lastana.
Esan dizugu, berreskuratzen bagabiltzala, garai bateko irudi hauek, hamarkadak pasata hainbeste aldatu ez direnak, honezkero Kanarietan Salto el Negron ez da euskal presorik, baina orain gutxi arte, Andaluzian, Puerto Santa Marian bai, eta oraindik ere hainbat eta hainbat dira, Euskal Herritik kanpoko espetxeetan, Logroñoko espetxean esate baterako, azken destino aldaketa hori ukatu egin berri dieten Euskal presoen egoera da hori esate baterako, zenbait zurena. Beraz, blokeo egoera horretan, gaurko mobilizazio eguna, gaurko egunari hala eta guztiz ere errepaso bat egiteko tarteare hartuko dugu, Iruñeko mobilizazio arratsaldeko 7etan abiatuko denez tartea badugulako horretarako, eta lankiden zera baimenarekin, goazen Gasteiz aldera, bertako mobilizazioa bukatu baita, Esti Lanao lankidea Aurrera Gasteiz. Artiumetik abiatuta, Andra Mari Zuriaren plazan amaitu da manifestazioa. Plaza bete du jendeak eta antolatzaileek parte hartzea eskertu dute naiz eta gauden egoeran gaudela. Era berean gogorarazi dute oraindik ere bidea egiteko dagoela. Aldarrikatu ditugu ere bai. Eta horrek unkitu egiten gaitu. Herri solidarioa gara, eta erakutsi dugu gaurkoan ere. Horregatik berriro ere, eskerrak eman nahi dizkizu. Hori beraz, Gasteizen bukatu berri den mobilizazioaren lekukotza, Esti Lanaoren eskutik, dagoeneko Hego Euskal Herriko mobilizazio gehienak bukatutzat emanak beraz, Ipar Euskal Herriko mobilizazio bateratua, Baionan, Lapurdiko hiriburuan egin dena baita ere, hiriburu zaharra da, azkena geratuko dena, protagonismo berezi hartuko duena, hala aitortuko diegu, zergatik ez, gaurko una errepasatuz baina, presoen egoera aipatu dugu, baina emakumeen egoera preso egonda berezitua ere bada, eta salbuespen egoeretan oraindik ere larriagoa, miren tartea emango dizut, hitza emango dizute kasu honetan, baina lehenago bazen berreskuratzera irudi zenbaitzuk, kasu honetan mugimendu feministak antolatutako martxa, emakume presoekin elkartasunez, ez baita aztekoa gartzela, zigor neurrien ezoiko toki izan arren, gizonezkoentzako diseinatuta dagoela, eta beraz, emakumeen egoera oraindik ere bortitzagoa, larriagoa eta prekarioagoa dela. Mujeres aquí afuera y otras tantas que están dentro. Queremos denunciar aquí y ahora que las cárceles son monstruos patriarcales y que las mujeres y todos aquellos sujetos subalternos enfrentan múltiples opresiones dentro de ellas. Espetxeak jendartearen ispilu dira. Bertan, jendartean ematen diren zapalkuntza guztiak era gordinean ematen dira. Eta zapaldutako subjektuok are eta zapalduago gaude espetxean. Naiz eta argi adierazi nahi dugun, espetxeak ez direla inorrentzako leku.
Espetxeak apurtu nahi ditugu. La solidaridad y la lucha es el único camino, porque las mujeres somos fuertes y vamos a luchar, porque vamos a destruir el patriarcado, el machismo y el régimen del 78, porque en todos los pueblos del Estado no haya machismo, porque somos mujeres y somos fuertes y no somos sumisas, y queremos la libertad de nuestras presas. Agur eskotei, agur dantza egiteari, agur lagunak edo senideak agurtzeari. Hala ere eta hala ber, gizonen desio sexuala asetzeko gure gorputzak erabiltzeko orduan, sistema penitentziarioa beti txintxo eta fin. Sexu subjektu gisa ukatu eta objektu soila izaten inposatuz. Eta beste behin ere, ozen esan behar dugu. Aski da, gure gorputzak gureak dira. Zeren eta agian, 50 urte geroago, bada garaia, Itziarren semeak ez ezik, alabak ere izan zituela aitortzeko. Hemen gaude funtzean, militante independentista izateaz gain, emakume izateagatik, komunikabide, komisaldegi eta espetxean, modu bikoitzean zigortuak izan garen emakumeak. Hemen gaude prentsa misoginoenen arabera, emakume txarrak, ama txarrak, emakume desegokiak, komandoetako putak, terrorista odoltzuenak. Hemen gaude, modu bikoitzean zigortu gaituen iruditegi horren eraikuntzan erabili izan diren aurpegi eta gorputzak. Hemen gaude aitortu gabeko militante politikoak. Agurtzane Delgado Iriondo, kalera! Ainhoa Mupika Goñi, kalera! Nerea Bengoa Ziazuelo, kalera! Oiane Bakelano Maiagan, kalera! Beatriz Etxeberria Caballero, kalera! Olga Gómez Arrambidez, kalera! Belén González Peñalba, kalera! Alaitz Aramendi Jaunarena, kalera! Izaskun Lezama Urriez, kalera! Aipatzen genuen, miren, kartzelak salbuespen tokiak direla, baina gizonentzako diseinatutakoak. Bai, eta ez bakarriken kartzelak, salbuespeneko egoera bat bizi dugu emakumeak gizartean orokorrean, ez? Hausnarketa bat eman da arlo askotan, ez? Duela gutxi aipatzen genuen gu kolpez kolpen bertsolaritzak nola eman zuen hausnarketa bat, ez? Emakumea jokatu zuen papera eta nola tratatzen zen eta horrela. Eta euskal presoekin antzeko zerbait gertatu zen hor ikusi da bezala, ez? Euskal preso emakumezkoak askotan konsideratzen zian atxilotzen zituzten momentuan, atxilotzen zituzten ez da egizeinen bikote izateagatik eta ez ekintzaile izateagatik, ez bere militantziagatik, askotan izaten zian ez da egizeinen bikotea, ez? Eta gizartean orokorrean horrela ikusten zen gainera, egia da, emakumezko izateagatik atxilotzen zaien momentu, atxiloketaren momentutik, trataera ere, torturak eta horrela izaten ziala askotan vejazio sexualak, bortxaketak, emakume izateagatik tratamendu berezia, ez? Beti esaten dugu euskal presoi tratamendu berezia eman zitzaiela, bueno, emakume euskal presoi tratamendu berezia eman zaie. Zea, jeseria zen biltzen zirenien euskal preso emakumeak, nolapait, bazuten tribu bat, bazuten babeserako gune bat eta horrela, baina sakabanaketak emakume gutxi izateagatik estatuei eman zien aukera emakumeengan sakabanaketa muturreraino eramateko. Emakume asko egondu dira espetxean bakarrik
kide bat inguruan eduki gabe patiora jaisten zirenean, patioan bakarrik ibiltzen eta horrela. Ez da bakarrik gizonezkoentzat pentsatuta daudela, hori ere bai. Esaten zuten emakume askok eramaten zituzten espetxe batera eta komunak ere zutikakoak zirela pixe egiteko ziegan zeukatena, ez? Gizonezko eta pentsatuta zegoen, baina gainera emakumeak lehen esan du, gure iruditegian, zian, itziarren semea, ator mutiletxera, eta zaintzaileak emakumeak zian, eta presoak mutilak, gure gaztia, gure mutilak, gure gizona, gure ez dakizat, eta hori gertatu da, eta hori aitortu behar dugu, eta horren inguruan hausnarketa bat egin behar dugu, zaratik emakume izateagatik nolapaiteko zigor berezitu bat eman zaie, eta hori ere aztertu beharra dago. Horra aipatu dute baita ere, norberaren gorputzarekin, sexualitatearekin, eta horrela harremana, eta emakumei zailagoa egin zaie, zatik bisa-bisa kasi zirenean, baimendu zirenean, mutil batek bisa-bisa bat edukitzea, iaia konsideratzen zen behar fisiko bat, baina emakume batek bisa-bisa bat eskatzea ez baldima da zure gizon zearekin eta horrela, nora zoaz, ez? Orduan, hori dena gure gizarteak, espetxeak jarritako zigor berezituaz aparte gure gizarteak ere behar bada ez ditu euskal emakume militanteak, euskal emakume presoak behar zuen begiradarekin begiratzen. Orduan horrelako ekimenak batzu egingo zaie arraroa, egingo zaie bitxia, baina uste dut beharrezkoa dela horren inguruan ere hausnartzeko, ez bakarrik etxaiaren espetxeak, ez bakarrik etxaiaren edo, gu batzutan izan gera ez ditugunak aintzat hartu emakume izateagatik egon zitezkeen hainbat egoera berezi. Urtetan gainera, ez da aztekoa, zaintza lanak ere nola antolatu izan diren, oraindik ere asko dago horretan hobetzeko, eta beraz ziurrenik preso ondako emakume horiek hori ere nozituko zuten, ez da? Zaintza maila ere bakartzea bakarrik ez, baizik eta sozialki eta komunitatean bestelako arreta bat ere izate hori. Emakumeen egoera aipatu dugu, ez dugu ahaztuko ordea, salbuespen lege hori aplikatu zaien Euskal Herritarren gehiengoa espetxera oso gazte heldutako jendea izan dela, badela, eta itzulera berriz, honezkero, hamarkadak espetxean eginda, ezta? Ez diot esango, Carlosi, gaztetasun kontuak ez dizkizu aldetuko, baina egia da, espetxea eta gaztetasuna lotuta badaudela, besteak beste, gure bizitzako une aktiboena, ekintzailetasuna, horrek ez du esan nahi, adinak eragozten digutik, ezin ezer egite hori, baina egia da, gaztetasuna ere zigortzeko modua badela, ez? Askatasun murrizketa hori. Zuzeuk ere, ez? Lehen eskutik ere badaukazu hausnarketa egiteko aukera, ez? Bai, nik beti izaten du, bakoitzak bizitzen du espetxea, norberak bizitzen duen moduan. Eta ez da gongo adin ona espetxean egoteko, baina egia esan, gazte asko pasatu gara Euskal Herrian espetxetik, eta bizitzen duzu espetxea modu oso konkretuan, alde batetik zure momentu horretan bizitza garatzeko momentu oso konkretuan zauden, bai harremanak egiteko, bai bizitza profesionala, dira momentu oso konkretua. Eta nahiko mazuk esan duzuna, normalean ere gazteak geranean daukagun aktivismo politikoa, konpromiso politikoa, normalean ere green hori hor dago, eta zoritzarrez horren ondorioz batzuk ezagutu dugu espetxea. Eta, ere aipatzea, espetxearekin badaude ja Euskal Herrian ikerketak eta liburuak, eta adibidez sexualitatea eta espetxea, ez? Gaztea zarenean ere, espetxean egonda, sexualitatea bizitzeko beste modu bat behar duzu, hor barruan, eta hor asko dago, eta bakarrik igual atera da mai gainean aspektu heteronormatibak, baina, badaude sexualitate asko eta bizitzeko modu asko, eta espetxeak horren kontra dago eta guztiaren kontra dago, orduan. Nik uste momentu honetan gure herrian
Bada, egongo da ere momentua aztertzeko ondo espetxaren ondorioak, zer egon den horren atzean, zertarako erabili den, eta ere, gure herriak nola erantzun duen salbuespen egora horri. Horren gaude ikusten ez, Herrera de la Manchako irudiak 10.000 pertsona egotea horretan, baina, hemen ere atera da ez, hainbat urte eta urte bizita barik, eskutitze barik egon diren presoak, eta elkartasuneri esker nik uste dut, barruan egon garen gehienok, aurrera egin dugu. Kanpoan ikustea lagunak, mugimendu politiko bat, familia, eta horrek ematen dizu indarra ere aurrera egiteko. Eta bai egitea hemen, ez dakite, aitorpen berezi bat, batez ere gaztea zarenean, zure lagunak prest daude laguntzeko, prest daude mugitzeko, hori zaizu faltako, baina gaztea zaren ere bai, zure gurasoek bizitzen dute beste modu batean ere bai espetxealdia, eta askotan ere Euskal Herrian ez, hainbat gurasoek eta batez ere amek, konpartitu barik ere bere seme-alaben erabaki politikoak eta autuak ez, nola egon diren ere seme-alaben horien alboan, astero, paketak prestatzen eta ez, samurtasun guztiarekin eta uste dut hori bai dela gora ipetxarekoa, batez ere gara horretan, ez? Gurasoek ez dutenean egin autopolitiko hori eta seme-alabek egin dutenean, egon diela hor alboan laguntza eta hori badale bai gogoan izateko elementu bat. Hori jasota geratzen gara, zuzen ere gazte euskaldun ez da aztekoa, orain ez hainbeste urte, zenolako espetxealdiak eta zigorrak, salbuespen auziak, salbuespen zigorrak, salbuespenezko epaiak, eta urte luzetako espetxealdiak ere izan diren egoera guzti honetan. Horri helduz, berreskuratuko ditugu iruditzen baitzu, ugari izan direlako, urte guzti hauetan espetxetara egindako martxak, baina guk hauxe bera berreskuratu nahi izan dugu.
Eta aipatzen genuen, Darokako martxa honetako irudiak ikusten genituen bitarte honetan, espetxeak zer nolako lotura duen torturapean egindako lekukotza eta tratu txarren ondotik datorren egonaldi luze hori ezta. Horri buruz ari ginen eta zer nolako eragina izan dezaken personengan, norbere izakeran, norbere bizipenetan eta persona deusesterainoko mutur horretaraino eramateko momentuak. Ez da, miren, aipatzen genuen, akaso askorentzako argigarria izan zela, egunkaria bezalako egunkari bateko zuzendaria bera, espetxeatarian ateratzea, ezoikoa hori, normalki espetxera zuzenan bidea egiten duelako, inkomunikatuta, bereziki tortura latzak pasatako erretaren bidea hori izan delako, baina askorentzako akaso hori ere bestalde batera ezin begiratu, ezta? Bai, ordura arte ikusi nahi ez zuen hainbatentzat oso argigarria izan zela, Martxelo Otamendi erreferentzialtasun bat irabazia zuen pertsona bat eta horrela ateratzea, esanaz torturatu naute eta modu honetara torturatu naute, eta nik uste dut horrek jende bati ezinbestean benda erori arazi ziola, hasi zela konturatzen benetan tortura salaketak ez zirela eskola batean ikasitako konsigna batzuek, tortura ematen zela, oso modu larrian ematen zela uste dut hori jende askori momentu harretan erori zitzaiola benda, eta gero aipatu behar dugu baita ere, gazteak aipatzen ditugunean eta horrela, ezin dugula ahaztu azkeneko hamarkadetan egon dudala erabaki politiko bat geratzeko gazteriaren antolamendu gaitasuna eteteko eta gazte pila bat, hamarnak joan direla sarekadatan, euren kontra zeuden delituak, uskeriak zirenak, euren torturapean egindako aitormenetan edo beste batek emandako aitormenean oinarritutako izugarri sententzia gogorrak eman direla, eta oraindik horietako gazte sartu zian haiek eta gaur egun helduak diren haietako batzuek oraindik espetxean daudela euren kontra besteik ez dagoenean. Delitu bat legedi arrunta aplikatu ezkero delitu bat inore eramango ez dukenagatik espetxe zigor larri bat betetzen oso egoera bortitzean. Carlos? Bai, ere bat adoz, salbuespen legela habilidad politikoki, nik lehen esan dut, hemen daude beti elementu batzuk giza eskubideena, baina gero bago beste elementu batzuk direla politikoak, eta argita garbi gure herrian tortura, atxiloketak, sarekadak eta espetxea bera elabilida modu politikoan, eta hori ezin dugu ukatu. Eta, hori egongo da relatoaren batalla bat, baina guztut hori guztiok badakigu holan izan dela. Eta, lehen ere geunden komentatzen torturaren kasuan, zezbinaren ere bai tortura kasu horiek gizonezkoentzat, emakumezkoentzat eta bestelako edo homosexualen kontra egiten den, eta hori askotan oso gutxi egin da horren inguruan, baina haiek ere, edo tortura erabiltzen dutenek badakit ere bai zeteklekin jokatu eta nola erabili. Eta hori da gure herriaren ere zoritxarrez parte bat, eta horrekin amaitu nahi dugu aizuzenen gaur moduko egunetan. Normalean espetxera juna horretik torturatua izaten zara, gero datore epaiketa bat, edo ez, espetxea eta bada momentu honetan ja amaitzeko guztiarekin, espetxe guztiak usteko, eta espetxean dauden militante politikoak etxean egoteko eta egiteko ekarpen bat gure herriari. Ze lehen ere etxegin dugu eta uste dut ere holako egunetan ere ezin duguna ahaztu da, espetxean ez dauden kide asko, adibidez ieslariak, deportatuak eta bar. Eta askotan nik ere pentsatzen dut, zenbat galdu dugunez, herri honetan, zenbat pertsona, adibidez sarriren kasuan, egin dutenak ekarpen bat kulturarloan, eta galdu dugun jakintza hori luzatzagatik ere egoera hau, eta bada momentua eskartzeko gehiago eta jende guzti hori egoteko etxean eta herrian ekarpen bat egiten. Herri honek erbestea ezagutzen duelako, ondotxo ezagutzen duelako, garai ezberdinak eta larrialdi ezberdinak ere igarota,
erbestean izan direlako, belaunaldi ezberdinak, baita aurrak ere, Frankoren garaian aurrak ere, atzerrira ere bidali zituen herri honek, eta gaur egun badira gatazkaren ondorioz, etxetik urrun, oso urrun segitzen duten hiritarrak, beraz, eurek ere etxerako bide hartu izateko prozesu honek ate edo leiho batzuk behintzat zabaldu beharko ditu. Aipatu dugu sarri, Durangoko azokan ikusi izan genuela, euskal literato garrantzitsuenetarikoa, eta zorionez, oraindik ere bizirik eta osasuntsu eta literatur ekoizpen betean bere herrira itzultzeko aukeran izan dena, eta bide horrek izan beharko luke oro har aplikatu beharrekoa. Eizue, Iruñeko manifestazioaren zuzeneko laster izango dugu, datorren urtean Bilbotik izan beharrean Iruñetik egin dezakegu zuzenean saio hau, eta kaso praktikoagoa izango zaigu, bertan bukatzeko, aurretik goazen kafe antzokira. Ertzainak, 574. Horixe, berreskuratu nahi izan duguna, kafe antzokiko irudi unkigarria, ikusten genuen hor jendea oso unkituta zegoela batzuk besteak baina gehiago. Aizue, unkigarria izan zena, abenduan Martuteneko espetxean saipatu dugu, miren, jeseria saipatu duzu, garai hartan emakume presoak Martuten ere bazituzten, batzuk gainera aborto edo haurdunaldi eteteak praktikatzagatik aritu ziren erizainak besteak beste. Hor egia da, 80. hamarkada baina lehenxeago, hor emakume preso askok bat egin zutela,
eta oso giro berezia izan zela Martuteneko espetxean. Akaso horko paretek gordeko dute erlato hori, ze toki gutxitan daude gordeta bizipen horiek. Edo nola ere, abendu honetan, Eguberriak tarteko, euskal presoen kopuruak gora egin du Martuteneko espetxean, hause, senide eta lagunek eskaini ditena. Tira, akaso gaur Martuteneko espetxean zuzeneko saio ikusten ari diren horiek, ez zuten ikusiko, kanpotik ez, zer nola ikusiko zen. Pentsatzen dugu Martutene inguruan horre etxe bizitza berriak eraiki berri daude, Loiolako herribera horietan, eta bertako bizilagunentzat ere, akaso egoera desberdina ere. Nik uste urteak aurrera, zenbait egoera edo errealitate, gaurko egunez itzordunetan komunitate zabal batentzako bere egunerokoaren parte bada, baina askorentzako akaso urrun geratu daiteken kontu bat izan daiteke. Seguru, beti Euskal Herrian orokorrean beti daude bi edo gehiago. Eta realitate diferenteak, ez? Batzu etxegabetzeak bizitze dituzte oso hurbiletik, eta beste batzu ez diete ukuitzen eta iruditzen zaie ez diala gertatzen. Bueno, hau antzeko zerbait da, oso egoera larria da, gure artean gertatzen dena da, gertatu dena oso modu larrian, baina gaur egun oraindik gertatzen dena, baina jende batek, ez du hurbileko gauza bat bezala bizi. Orduan, horrelako zerbait auzoan etortzea eta ikustea horrelako zerbait impactantea izango da. Bai, gainera, Gipuzkoan akaso populazioaren ezaugarriak aintzat hartuta, akaso gertuagoko auzi bat izan daiteke edo errezagora egiten duen zerbait, Bilboanditik ez dakit nola ikusten diren kontuak. Euskal Herri bat baina gehiago dagoelako aipatzen ari ginen, ez da? Eta Bilbo handian ere, Bilbo ezberdinak ere badaude, hortan... Hori, gaur adibidez, lagun batek esan dit, herrika egitaren alde txarra, berak esaten zuen, elkartasuna adierazteko modu asko daudela, eta bere ustez, Bilboko manifestazioan, egiten denean behatreatua, badagoela perfil bat parte hartzen duela, anonimatoa ere badagoelako. Eta esaten zuen, agian herri batean, jende batek ez du nahi parte hartu ohiko herriko horren mobilizazioan, bestelako harreman sozial batzuk daudelako, baina Bilboko anonimitasun horretan, bai igual egiten dugu jun, edo plana egitea. Ez delako goza bera, ez? Mobilizazio handi batean parte hartzea, edo eta plazan gutxi batzuk. Badu beste magia bat, momentu historiko bat bizitzearen, nik beti jartzen dut mugarri zela uste dutelako 2014koa, ez? Kolosala izango da, gainezka egin zuen, ezan manifestaziorik izan ezin zelako mugitu, ez? Egon du ginen une batean, toki batean mugitu ezinean, eta hor parte izateak, nik uste dut, ematen dizula zerbait haundiaren parte naiz. Ez zure herriko hilabeteko azken ostiraleko enkarteladan, baita ere aizea egiten gauza haundi bat, baina zure sensazioa ez da berdina. Baina 2014ko manifestazio harretan ere, gure alaba bazetorren ez Bilbora,
Bilbon bizi den lagun bati idatzi zion, esanaz, Bilbora noa manifara, nahi baduzu elkarrekin bazkaldu dezakegu. Eta lagunaren erantzuna izan zen, pero hai mani, ke mani? Eta guk uste genuen, ura izan zen nolapait, konponbidearen alde eta presoen egoera konpontzearen aldeko inoiz eginen mobilizaziorik handiena. Nera alabaren lagun bat, lagun on bat, ez da la extraterrestre bat, esan zion, pero hai mani, ke mani? Horregatik esaten dut, realidade oso ezberdinak bizi dira, eta hori ere horrekin lan egin behar dugu, eta bilatu behar ditugu ahalik eta konsensurik handienak jakinda Euskal Herria oso anitza dela, ez? Eta edapen horretan, ez, lan egiteko, iritsi alizateko, eta bideo hori ere jorratu alizateko, gaur, egia esan da, ardatzak ere, horren baitan, horren gainean eraikitzen ari garelako. Iruñeko irudiak ikusi ditzakegu, zuzeneko irudiak, Iruñeko Aldezarrean, Baratzurien plaza horretan, enparantza horretan elkartzen ari direlako nafarrak, gaurko mobilizazio honetan, Bilboko mobilizazio handi hori ordezkatu duten hiriburuetako, eskualdeburu, kuadriletako mobilizazio hori, azkena, Iruñan, Nafarroako hiriburuan, hiriburu zaharrean laster hastekoa delako, eta irudiak hortxe dituzue, honezkero hitzorduarekin bat eginez, hainbat direlako bertan elkartzen ari direnak, Josu Anuza lankideare ikusten dugu, pixkanaka, bere postua hartu berri dela, badakigu, oraintxe bertan iritsi berri dela, beraz, Josuri ere, tartetxoa emango diogu, posizioak arditzan. Bitartean, goazen, gaur izan goiz, Iruñeko espetxe atarira joan baikara, sareko bozera mailen laguntzarekin batera, Iruñeko espetxean ere, bertara eraman berri dituzen euskal presoain bat badira, baina gogora ekartzekoa, graduen aldaketa prozesua erabat geldirik dauela. Gaurko mezua azken batean da urtero Bilboko kaleetan egin izan duguna, aurten ezin izan duguna pandemia egoeragatik, baina azken batean gaurko mezua garbia da, ez? Alde batetik eskatzen ari garena, aurreko hilabete guztietan eskatzen ari garena, ez? Eta da azken batean urrunketarekin amaitzea, eta urrunketarekin amaitzearekin batera salbuespen neurrien amaiera ere bai aldarrikatzea, ez? Orduan gaur milaka eta milaka izango gara berriz ere, aldarrikapen hori Euskal Herriko txoko guztietara eramango ditugunak. Beti balorean jartzen ari gara azkeneko urte honetan urrunketari dagokionean emandako urratsak, baina egia da, oraindik urrunketarekin ez dela amaitu, ez? Hortaz ezin dugu normalizatu ere, normal ez dena, ez? Gaur egun 53%, kolektiboaren 53% Euskal Herriko espetxetan dago, baina oraindik gainontzeko 47% oraindik ez. Horrek adierazten digu urratsak eman direla, garrantzitsua dela, baina oraindik bidea dagoela egiteko, ez? Eta guk uste dugu lehenbailen indargabetu behar dela salbuespena eta lehenbailen bukatu behar dela urrunketarekin. Izate zibilak egin behar duena da kalera atera, aktibatu eta nolabait ere bultza egin guk planteatzen ditugun helburu horiek lortzeko, ez? Hori da gaur euskal gizarteak ere erakutsiko duena Euskal Herriko kaleetan, beharrezkoa dela nolabaiteko bultzada hori guztion artean, behin betikoz presoen korapilo hori nolabait ere askatzeko, ez? Horik beraz, Mundiren hitzak Iruñeko espetxe atarian gaur izan gara berarekin, ordu honetan berriz, manifestazioa abiatzea Iruñan Josu Anuza prest dugu, laster batean. Esan da bezala, momentu batetik bestera hastekoa da mobilizazioa Iruñean, gaurko azken mobilizazioa izango dena, Josu Anuza okerrez bagara prest dugu, eta bertatik zuzeneko lekukotza, esan da bezala, Josu Anuza bidali berezia. Aurrera, Josu? Kaixo, arratsalde honekin. Zer moduz dijoa gaurkoz azkena izango den hitzordu horretako martxa? Ikusten dugu dena prest dutela honezkero? Bai, astear da manifestazioa, oraintxe bertan jo dute arratsaldeko 7etako kanpaiek, eta hemen gara manifestazio buruan, hemen atzen dugu pankarta, eta 100 herritar hurbildu dira hemen Iruñera, gogoratu behar dugu, Euskal Herri osoan egin bezala, Iruñ herrian ere, herrika antolatu direla, segurtasuna dela eta, pandemiaren egoera dela eta 100 herritar dira hemen elkartu direnak, hilaretan ikusi genituen herritarrak, aurten ez da beharrezkoa, eta irudia bestelakoa da, gainera giroa, iazkoa baino hobea da, eta une batetik bestera ikusten duzuen bezala, abiatuko da manifestazioa hemen Errekoleten plazatik, Baratzurien
plazatik. Ederki, Josu, laster batean ere berriz ere bueltan izango gara, ikusten dugu pankarta prest dutela, elkarbizitzarako, bakerako etxerako bidean, gaurko lelo nagusia, beraz, gaurko saio berezi honen bukaerako azken txanpa honetan, Iruñeko manifestazioaren jarraipena da egingo duguna. Josu lankideare bertan dugu, eta Iruñeko irudi hauek berriz ere berreskuratuko ditugu, sareko ordezkariekin hitz egiten aritu gara, laster gainera etxarriaren atzen egitekoa da, Zama Doinuz arindu jaialdia, kontzertu, elkartasun kontzertua, hori ere laster batean izango da, Amaika Telebistak eskainiko dizuena gainera, bitartean, aurtengoan ez da ospatu orain egu berri buelta honetan, espero dugu, uztailean edizio berezia dakar gainera, Atortxu Rokek, bien bitartean momentuz, orain arteko jaialdiekin geratuko gara, berreskura dezagun. Em parles, però no puc escoltar-te. He mort. L'intèrfon que m'ha donat el bes de 10 minuts. Li has guanyat una sonrisa a la ira. Vidres colpejats. Símptoma d'amics separats. Una bossa de quadres plena de tu i 800 quilòmetres de venjança. Desitjant tornar. Zuzeneko irudiak dituzue, Iruñeko manifestazioa abiatu baita, Aldezarreko kaleak zeharkatuko dituen manifestazioa, gaurko bidean, elkarbizitzarako, bakerako etxerako bidean, mobilizazioa Euskal Herri luze zabalean egiten ari dena,
eta azken hitzordua Hiriburu Zaharrean egiten ari direna. Ez dakit Josu Ganuza lankideak entzuten gaituen, ez dakit bertako berri zuzena emateko aukera duen, irudiak ikusten ditugu, bai? Bai, oraintxe bertan abiatu da manifestazioa, hemen kale nagusia zeharkatzen ari da orain, eta presoen aldeko oihuekin hasi da, eta aldez aurretik ohiko irrintzia manifestazioari, Iruñean tradizioa den bezala presoen aldeko manifestazioari, irrintzi bat bota dute, hasiera emateko mobilizazio honi, ez duk aipatu duzun bezala, ekine, eguneko azkena edo azkenetarikoa izango da, hemen Euskal Herriko hiriburuan, Nafarroako hiriburuan, ospat egingo den hau. Ederki Josu, laster egingo dugu buelta Iruña aldera. Oker ez banaiz, mobilizazioaren bukaera Josu, ez dakit entzuten nauzun oraindik, ez nago entzuten, laster berreskuratuko dugu. Bai, Josu galdetzen izuna zen, manifestazioaren bukaera non izango den? Manifestazioaren amaiera oraintxe bertan ekine barkatuko... Bai, lasai, esango dizut ninuk, esango dizut, pentsatzen dugu Gaztelu plazan izango dela amaiera, ekitaldi bukaera hori jarraitu ahal izango dugu. Josu, aipatzen dizun edo galdetzen dizuna herritar ugari bildu direla, ze moduzko temperatura duzu momentu honetan? Beno, ez dago, ez da hotz 10 gradu inguru izango ditugu, baina berotasuna handitu eginda, temperatura handitu eginda manifestazioaren hasierarekin, gainera alde zaharra hemen kale estuak dira eta berotasun hori nabariagoa da eta berotasun hori ziur aski presoek jasoko dute. Ederki, laster itzuliko gara Iruña aldera, irudi edo leio txikian mintzate mantenduko dugu, Iruñeko mobilizazioa aipatzen genizuen gaurko azkena izango dena, gu geuk ere honezkero platoan arratsaldeko 4etatik hemen elkartuta segitzen dugu, ez dakit baten bat dirutako baten bat gaixotzen baldin bada, bakite filtroak dauzkagu eta airea garbitzeko spray berezi bat ere bai, guk ere gure saiakera egingo dugu horretan. Bueno, edonola ere manifestazioa Iruñeko kaletan barrena badijoa, Josu Ganuzari galdetu diogu, bukaerako ekitaldian non izango den, Gaztelu plazan izango da hori, izan ere gaur Iruña herrian, auzo eta herrietan egin dira mobilizazioak arratsaldean zehar, eta orain denak batuta Aldezarreko kaleak ari dira zeharkatzen. Ezoikoa, zalantzarik gabe, gaurko mobilizazio egun hau, Bilboko hitzordua, Josuek aipatu du Euskal Herriko hiriburua Iruña badela, baina azteko utzi ezin dugu, hiriburu ekonomiko eta politikoa ere badela Bilbo handia, eta gaurko egunez Bilbon egin ohi den hitzordua, gaur bestera batera burutu dela. Zalantzarik ez da guk hau hala eta guztiz ere, gaur Euskalduna jauregian, goizean zehar egindako aipamen eta adierazpenak zeresana emango dutela, Maialen Iriarte Euskal Herria Bilduko bozeramailari entzun diogu, gaur biktimen ahotsa entzuteko uneare bazela, eta biktimek esanolako norabideare jartzen zuten Euskalduna jauregian, Euskal preso guztien gerturatzearen aldeko mezuarekin bat egin dute, indarkeria ezberdinen biktimek bat gaur goizean Euskalduna jauregian, eta bertan izan dira gizarte zibileko ordezkariak, baita alderdi eta sindikatutako ordezkariak ere. Gizarte zibilaren txanda, arratsaldean bestalde, Bilboko eta Donostiako eta Gasteizko mobilizazioen berri eman dizuegu, Iruñekoaren txanda da une honetan. Aukerrez banaiz, Gasteizko mobilizazioaren berri ere izan dugu, hori behin bukatuta, Iruñekoaren amaiera ekitaldia laster izango dugu geurean, eta bukaera parte honetan, akaso ondo legoke, gaur goizean jasotako adierazpen batzuk berreskuratzea bintzat, azken txampa honetan, ondo iruditzen bazaizuen Miren eta Carlos, gaur adierazpen instituzionalik ez, baina bestelako adierazpen kualitatibo hauen ondotik, alderdi eta sindikatuen adierazpenetarako tarte eta lekuko horren hartzerako tarte ere izan dela. Bakoitzak bere posiziotik, Eusko Alderdi Jeltzaleak mobilizazioan ez parte hartzera baki badu ere, Euskaldunako jauregiko ekitaldean parte hartu duelako, Euskal Herria Bilduko, naiz Alderdi Sozialistako eta Podemos alduko ordezkariekin. Alderdi Popularrak auzitegitara jotzea erabaki du bere aldetik, eta Iturgaitz jauna ez dugu ikusi gaur Euskaldunan. Esandakoa, goazen berreskuratzera gaur goizan egindako adierazpen sorta hori.
Euskal presoen eskubiden alde kaleak hartzeko eguna dugu gaurkoa. Hala pandemiaren bilakaera medio, Bilbon soilik ez, Euskal Herriko 11 herri eta hirietan antolatu ditu mobilizazioak, sare Euskal presoen eskubiden aldeko mugimenduak. Urtarrilaren 8ko lehenbiziko zita baina ohi moduan Bilboko Euskalduna Jauregian izan da. Bertan, mahai inguru antolatu du sarek hain zuzen ere, gatazka politikoaren 4 biktima elkartu dituelarik mahaiaren bueltan. Robert Manrique, Naiara Zamarreño eta Rosa Jutz etaren biktimak batetik, eta Maider Garzia eta Idoia Zabalza estatu indarkeriaren biktimak bestetik. Gainera, beste biktima batzuek ere parte hartu dute saioan entzule gisa. Era berean alderdi eta sindikatu ugariko ordezkariak ere izan dira ekitaldian, mahai inguru hasi baino lehen hartu dute hitza hauek. Irune Berasaluze EAJko ordezkaria izan da lehena hitza hartzen. Aipatu duenez, negoziazio politikorako garaia da, Euskal presoen salbuespen egoera amaitu nahi bada behintzat. Gehitu duenez, EAJak ez du gaurko mobilizazioetan parte hartuko, bide horri kalterik ez egiteko. Baina baita ere uste dugu momentu honetan eta salbuespeneko legedi horrekin bukatu nahi baldin badugu negoziazio politikorako edo lan parlamentariorako garaia dela, Eusko Alderdi Jeltzalea prest dago horretarako, eta ez genuke nahi mobilizazio ezberdinak estrategia horri kalte egiterik. Horregatik azaldu nahi dugu, guk gaur ez dugula mobilizazio horietan parte hartuko. Maialen Iriarte Euskal Herria Bilduko ordezkariak berriz elkarbizitzan urratsak egitera dei egin du, biktimen aitortzan urratsak egiten jarraitu behar dela gehituz. Eta Euskal Herria Bildutik bat egiten dugula sare herritarrak aldarrikatutakoarekin. Urratsak eman behar ditugu bakebidean eta elkarbizitzan, eta urratsak emateko bakebidean eta elkarbizitzan nahita nahiezkoa da kartzeletako salbuespen egoerarekin amaitzea. Kartzeletako egoera horretan presoak Euskal Herrira lehenbailen ekartzea eta bai graduetan aurrera egiteko eta bai eta salbuespen egoera guztiak gainditzeko urratsak ematea. Gehiengo sindikaleko ordezkariak ere bertan izan dira, Elako Mitxelakuntzak eta Labeko Igor Arroiok besteak beste nabarmendu dute, Euskal presoen urruntzea eta sakabanaketa bukatzeko pausoak eman direla azkeneko urteetan, baina ez direla aski eta gehiago egin behar dela. Beste behin ere hemen gaude espetxe politikaren salbuespena salatzeko eta aldarrikatzeko egoera honekin bukatu behar dela. Salbuespen egoera hori gauzatzen da besteak beste dispersioan, badakigu aurrera pausoak eman diela, baina berriz ere gogoratu behar da aurrera pauso gehiago behar direla dispersioaren kontra. Lehenengoa da sindikatu guztiok, Labetik hasi eta UGT-raino ados gaude Euskal presoei aplikatzen zaien salbuespen politikarekin amaitu beharra dagoela. Eta hilero Bilbon mobilizatzen ari gara aldarrikatzeko salbuespen egoera horren amaiera. Urrats batzuk eman dira, baina zoritxarrez oraindik ere indarrean jarraitzen du salbuespen egoera horren. Horiek beraz Euskalduna Jauregian gaur alderdi eta sindikatuetako ordezkariak egindako adierazpenak. Bai, horiek beraz gaur goizean Euskalduna Jauregian entzun ditugun adierazpenak, lankideek laster eskainiko dizkigute Iruñeko honezkero udaletxe plaza parean den manifestazio horren irudiak ikus dezakegu. Bertan bildutako herritarrak honezkero Gaztelu plazara bidean direla. Pentsatzen dugu hemendik estafeta kaletik hartuko dutela bidea. Askok ezaguna izango dutela bestela ere, baina Gaztelu plazara bide hartuko dutela pentsatzen dugu. Ba ez, estafeta kaletik ez, Gaztelu plazara zuzen handi joaz, gaur Iruñeko Aldezarreko kaleetan bildu diren nafar ugarik. Irrintziak ere entzuten ditugu, ohikoak izan ohi direnak. Eta hori etxek beraz zuzeneko irudiak, Iruñeko Aldezarrean honezkero laster bukatuko den manifestazio horren irudiak pantailan ikus ditzakezuen bezalaxe eta laster ekitaldia ere bertan egingo dutena. Josu Guanuza lankidere bertan dugu, ez dakite zuzenean berarekin konektatzeko aukera dugun, lankideek esango digute hori. Bai, kaixo.
Aurrera Josu, ikusten dugu Gaztelu plazara bidean dijoala manifestazioa. Bai, Txapitela kalean gora ari gara joaten, eta bende Ander Lanas lankiderekin komentatu egin dugu, eta badirudi San Francisco plazan amaituko dela azkenean gaurko manifestazioa. Pentsatzen dugu, segurtasun kontuengatik azkenean larun bata izan da, eta oporraldia erdian, Gabonetako oporraldia erdian, agian jende gehiegi pilatuko delako Gaztelu plaza honetan, Gabonetako azoka oraindik hor jarrita baitago, eta beraz, badirudi San Francisco plazan azkenean amaituko dela, horre, plaza ederra da, eta Iruñeko bihotzean dago kokatua. Eskerrik asko, datu hori zazteagatik, Gaztelu plazan bukatuko dela esan baitugu lehen, eta ez San Francisco plazan izango da amaiera ekitaldi hori. Datu garrantzitsua, eguberri garaiotan, jende pilaketak ere neurtu behar direlako, eta edozein tentaldi erraza delako, baten batzuk legez kanpo uzteko edozein deialdi, esan dakoa, San Francisco plazan izango du bukaera, mobilizazioak, Josu Ganuza lankidea bertan dugu, Ander Lanas lankidearekin batera, eta amaierara gerturatzen ari garen honetan, eskatuko dizuet, Carlos, miren, gaurko mezua aurreikusi zitekena da, baina, tira, eguna iritsita, saio bereziare horretarako egin dugu, ze mezurekin, ze idearekin, zergazkirekin geratzen zarete gaur? Nik, batez ere gustatu zait asko lehenengo interbentzioa, Baionan eman dena, eta uste dut aipatu diren elementuak direla garrantzitsuak alde batetik, goraipatzea edo jartza mahai gainean berriro ere herri bat edo jendarte partearen oso zabal bat kalean dagoela euskal preso politikoen eskubideen alde. Naizek esan duen moduan, zoritzarrez ez dela eseren bukaera, baizik eta hasiera, Ipar Euskal Herriko kasuan dinamika baten hasiera, baina gure kasuan ere bai, sareko bozeramaiek esan duten moduan, orain pilota badagoela instituzioetan dauden indar politikoen teilatuan, baina baita ere jendartearen teilatuan eta bihartik aurrera ere bai jarraitu beharko dugu lanean, moduz minetan, maitzeko salbuespen legalekin eta ahalik eta laizterren euskal preso politiko guztiak etxean egoteko. Ipar Euskal Herrian, Baionan interpelazio zuzena egin diote Macron presidenteari, Jan-Rene Etxegaraik honezkero aspaldi zuen bere autua, posizionamendu instituzional publikoare bai, Parisi begira daude honezkero Baionatik, Ipar Euskal Herritik, zein da zure impresioa? Hori nabarmentzekoa dela. Han esan dute oneraino, blokeo egoera batean gaude, blokeo egoera hautsi egin behar dugu, eta gutako bakoitza, eta 80 persona, arlo politiko ezberdinetakoak bere burua eskaini dute ekintza zuzenera jotzeko, eta niri hori iruditzen zait izugarrizko aurrera pausoa, eta gaur hori nabarmenduko nuke. Bi utsunerekin batera, niretzat hunkigarriak direnak, urtarrilaren hasierako manifestazioan beti egoten direnak, Euskal Herriaren lagunak, beti egoten dira, nazioarteko banderak eta etortzen dira, eta uste dut hitz egiten ari geranean, sakabanak eta politika bukatu dela eta gogoratu behar degula peninsulan zehar, eta zenbat herritarrek eskaini duten bere laguntza presoen senidei eta babesa adierazi dioten, eta zenbaterainoko lana egin duten oso egoera komplikatua zenean ere bakarrik egon ez zitezen, eta uste dut Euskal Herriaren lagunakek aitortza hori merezi duela, eta beste Mirentxineri norbanako asko izan du direla senideak bisita galdu ez dezaten, asteburuan orduak galdu dituztenak kotxe baten volantean jarri, bere burua arriskoan jarri, eta preso horiek zegokien bisita eduki zezaketen. Bi hutsune horiek, eta ea iparraldean hartu duten autu hori, egoera hobetzeko urrats bat gehiago ematearen hori zabaltzen den, eta hegoaldean ere lortzen dugun horrelako konsensu bat horrelako egoeraren baten aurrean. Horiek beraz, gaur platoan lagun eta solaski izan ditugun bi kiden impresioak, lehen valorazioak, gaurko egunari begira jarrita, Carlos Renedo eta Miren Legorburu, gaur gurekin 11ako platoan zuzenean Bilbotik, esker berezia beraz biei, gaur geurean izateagatik,
arratsaldea luze joan baitzaigu azkenerako, eta zuzenean errealizazioan lanean ari diren itsaso, barezi, maili eta kaleko unitate mobiletako lankide guztiei, eta nola ez, Kanaldudeko lankide guztiei, eta nola ez, bereziki, hor bestaldean, gaur arratsaldean gurekin izan zareten hoi, eta espetxetik ikusten edo jarraitzen duzuen hoi ere, hemendik mezu berezia, baita FM frekuentzia bidez ere, jarraitu gaitu zuen guztiontzako. Tira, gaurko egunak emandakoei amaiera eman aurretik, azken konexio bat egingo dugu, Iruñarekin, Josu Ganuzarengana joko dugu, honezkero manifestazioa bukaera aldera heltzen ari delako. Bai, kaixo ekine, arratsaldeon berriro. Bai, Josu, esaten genuen bezalaxe, honezkero saioari amaiera emateko ordua ere heldu zaigula, baina Iruñara joan nahiko genuke, ez genuke gaurko saioa bukatu nahi, Iruñeko azken berririk izan gabe, honezkero ikusten dugu, azken metroak egiten ari dela manifestazioa. Bai, azken metroetan ari gara, Sarasate lekuan, eginda manifestazioa, eta hemen ez dakit, 200 metro izango dira San Francisco zaraino, laburra, baina balio gutxikoa gaurko aldarria, Euskal Herri osoko hiriburu eta herri eta auzoetan egin bezala, hemen Iruñan egiten ari den hau. Ederki, Josu, beraz gaur Iruñan ere, aipatu duzun bezalaxe, balio kualitatiboa duen mobilizazioa, Iruñan ere egiten ari dena. Bai, zalantzari gabe, eta gainera plazan zirudiena, baina jende gehiago bildu da. Ilara luzea izan da, eta uste dute irudiren batean ikusi ahal izan duzuela nola, Gaztelu plazaren amaieran zegoenean manifestazio burua, oraindik txapitela eta Merkader eskale inguruan ari zen hor manifestazioaren amaiera igarotzen, beraz, ehundaka eta ehundaka herritarrek bat egin dute hemen Iruñeko Alde Zaharreko mobilizazio honetan. Ederki, Josu, eskerrik asko, badakigu gaur gainera bazuela egiteko garrantzitsua, Josu Ganuza lankideak, eta justu baina gara iritsi dela, Iruñeko mobilizazioaren berri zuzenean emateko, eskerrik asko zuri ere, Josu. Bai, eskerrik asko zuei eta aurrenera arte. Hori beraz, Iruñako berria, mobilizazio hori ere azkenetan da, irudietan ikusi duzuen bezalaxe, eta tira, gu gaur onaino iritsi gara, arratsaldeko 4:00 zuzenan izan gara, eskerrak eman dizkiet, Miren eta Karlosi baina berriz emango dizkiet, gaur ahalegin berez egin dutelako gurekin egoteagatik, eta nola ez lantalde guztiari, ikusen zulei, eta gaur egun berezi izanik etxetik urrun, edo espetxetik jarraitu gaitu zuen guztioi. Gaurko egunaren bilduma bereziarekin urtero legez egin eta gustu handiz prestatzen dizuen bildumarekin, aurre esango dizuegu, badakizue 11 zuekin dela, eta egunerokoan ere aurrera segin alizateko 11 ere zuen babesa behar duela. Besterik ez, gabon basa, eskerrik asko.